Egunon eta ongi etorri, hobeki elkarteko 2025ko jardunaldi hauetara. Andoni Zuriarrain naiz, Berasteiko alkatea eta hobeki elkarteko lehendakaria. Ezer baino lehen, eskerrak eman Don Emiliako udalari, Erikai kasu hontan, Eta, eskerrak eman aldi berean, gaurko hizlari guztiei, eta noski, jardunaldian parte izen eman duzuen guztiei. Hemen bertan, eta online jarraitzen duzuenei. Hobeki elkartea Euskal Herriko toki erakundek osatzen dugun elkarte bat da, eta hondakinen kudeaketa eredugarrienak eta jasangarrienak sustatzeko helburua daukagu. Gaurkoan hondakinen sailkatze tasan kalkuluan irizpide egokiz eta modu bateratuan egiteari buruz ariko gea. Izan badaude sailkatze tasan kalkulua egiteko hainbat prozedura Euskal Herrian, baina ez litzateke egokia izango guztiok formula egokien hautatu eta ondoren denok kalkulu metodologiko bera erabiltzea. Gure herrian dauzkagun sailkatze tasa datuak ahalik eta zehatzenak eta izan daitezen eta beste herriekin gure datuak alderatzekoan aldan justuena izatekoa eta aldan zintzona joka dezaun bata bestekiko. Eta espero dugu gaurko jardunaldia jardunaldi hau zuen interesekoa izatea, baliagarri izango dela aldi berean. Euskal Herri osoan sailkatze tasan eredu bateratu eta egoki bat ezartzeko, lehen hazia den behintzat, lehen hazia ereitzen den. Hobeki elkartetik, aurrerantzean ere beti esaten deuna, hondakinen inguruko egitasmoak egoki auspotzen jarraituko deu. Gure elkarteko kide izanez antzeko ekimenak sustatu nahi dituen Euskal Herriko toki erakunde orok, gure etxeko batek zabalik izango ditu eta edozin gauzetako gukin harremanetan jartzeko. Eta besterik gabe, gozatu jardunaldi hontaz, eta orain Gorka emango jo hitza. Mi esker Andoni eta hobekiren deialdiari erantzun diezuen guztiei. 83 pertsonek eman duzue gaur antolatu dugun jardunaldian parte hartzeko izena, 55 bat pertsona zaudete izen eman da online pantailaren bestaldean jardunaldia jarraitzeko, eta 28 pertsona hemen nire aurrean Don Emiliagan. Ongi etorri guztiak. Gaurko saioak 3 zati nagusi izango ditu. Lehenengo zatian, 9:00 11:00 Euskal Herrian sailkatze tasa kalkulatzeko dauden egiteko moduak eta sailkatzearen inguruan legediak dioena aztertuko dugu. Bigarren zatian, 11:00 12:00 kalkulu bateratuaren metodologia zarituko gara. Eta azken zatian, 12:00 1:00 CO2 isurketen kalkulu ateratzeko metodologiaren berri izango dugu. Bera, Orkatz Goenaga da, Urola Erdiko Mankomunitatearen ingurumen zerbitzuko arduraduna. Maiz izan dugu gurean Orkatz entzule moduan, eta gaurkoan azalpen lanetan. Esan digu, 2011ko krisiak eraman zuela hondakinen inguruan lan egitera. Orduan sartu zela Urola Erdiko Mankomunitatean lanean, eta berak dio, Gipuzkoa laborategi erraldoi bilakatu zenez, gara hartan hondakinen alorrean buru-belarri sartzea beste erremediorik ez zitzaiola geratu. 14 urteren ondoren dio, oraindik zer aldatua, zer ikasia, zer berritua, eta zer sakondua badagoela, eta ondorioz ez dela behintzat oraindik gai honekin aspertu. Hondakinen sailkatze tasen kalkuluak hondakinen kudeaketan duen eraginaz galdegin da dio, hau dela egiten dena baloratzeko adierazle nagusia, eta lortzen diren datu horietan azaltzen direla islatuta herritarren joerak, gizartearen ohituren goraberak, ekonomiaren joerak, eta herritarren eta politikaren kontzientzia edo kontzientzia eza besteak beste. Gaineratzen du, datu hauen atzean badirela gorretako beste adierazle implizitu batzuk ere. Inpropioekin eta azpigituren eraginkortasunekin edota materialen fluxuarekin zerikusia dutenak esaterako. Orkatz Goenagari ondoko galdera hau erantzuten saiatzeko eskatu diogu.
zer nola kalkulatzen da gaur egun sailkatze tasa Euskal Herrian zehar? Hau porkatz, ongi etorri aurtengo jardunaldietara, eta mila esker gaur gurekin izateagatik. Zurea da hitza. Zuei. Bueno, egun on denoi, eta eskerrik asko begi elkarteari, konbidatzeagatik, itzaldi hau ematea. Ez da zuzenki nire gaia, baina nire gaia nik egite duten lanean datuak garrantzi ikaragarria daukat, ezta. Eskatu zidaten Euskal Herriaren argazki bat ateratzeko. Nola egiten ditugu, nola publikatzen ditugu, nola ateratzen ditugu datuak, estadistikak nola egiten ditugu. Eta, ni saiatu naizena da, hondakinen, masa eta materia, masa eta materia fluxu bat egiten dauden informazioarekin, argitaratzen den informazioarekin. Orduan, aurrera atzeiteko, egingo dut, diapositiba eta nire elkarrezketa saiatuko naiz batera juten, baina nire diapositiba ez kaso gehiagirik egingo. Egingo dut laburpen azkar bat probintzi bakoitzetik, zen Euskal Herria muga handi batekin iparra hego banatuta dago, baina aparte hegoan, probintzia bakoitza berera egiten ditu gauzak. Iparraldean, Euskal Herriko hiri elkargoa daukagu, eta bera da eskumena duena, eta bera da ematen dituen datuen jabe eta arduradun. Gero ikusiko ze datu ematen ditu. Egingo dut, banaka-banaka, zeren daude bi probintzi nahiko eredugarri dienak, eta gainontzeko hirua, beharra handia dauzkate, edo aldatu beharra handia daukate. Eta bukaeran, egingo dut, fluxu hori, ez? Ikusiko dugu, gai gehan fluxu hori egiteko. Al revés. Arabatik hasiko gea, probintziak ez nekin nola ordenatu, eta alfabetikoki ordenatu dituz. Araban, Arabak bere foru aldundiaren webgunean atal bat dauka, eta atal hortan azaltzen dira hondakinen datuak. Txosten moduan agertzen dira, txostena inventarioan daude, gainontzekoak ere txostenak dira, egokiak iruditzen zaizkit ere, begiratu ditut, baina ez ditut aztertu aurkezpen honetarako. Txostena bikaina da, esan nahi dut. Ematen du trazabilide osoa, biltzen denetikan, tratatzen denera, eta gero lortzen dian produktuetara, eraginkortasunak azaltzen ditu. Puntu bat, hola aipatzearen, impropioena, ez dira lagartzen, impropioen informazioa, eta iruditzait garrantzitsua dela. Eta azkenekoa, ja nota emateko, 10eko edo 11koa lortzeko, modu bisualago baten, txostena beharren modu bisualago baten, gerogo ikusiko dugun beste probintziat egiten duen moduan, aurkeztuko balitu, baina izango zen, bikainaren bikaina. Bizkaia egiten du Arabaren berdina, txostena berdina da. Nahiko antzekoa, trazabilidade oso agertzen da itxuraz, baina gero datuetara sartzen bagea, badaude kontrasan handiak. Hiri hondakinak ez direnak daude, edo azalpen garbirik ez daukaten hondakinan frakzioak daude, adibidez bat denetarik. Denetarik eta sekulako tona pila. Ez dakigu zer da. Ez dakigu hondakin batzukin ze gertatzen den, volumen handikoak ere segulako tona mordoa dauzkate, baina volumen handikoak errauskaioan bukatzen ez dutenak ez dira inbeste, orduan jakin egon nuke zer gertatzen den horiekin. Eta badauzke eztabaidatzeko moduko datuak. Bestela, berdin, txosten formatuan dago, eta diferentzia da, txosten formatuan da, webgune propio bat dauka, eta webgune hori oso erakargarria da. Baina horra azaltzen dian datuak deskargatzen baituzu, eta egiten badeu, gero ingo duen bezala, hondakinen gaikako bilketa tasa kalkulatzen badeu, hemen azaltzen den aretik oso desberdina da. Hemen hau da bereien web horri, eta bereien web horrien arabera, 153 gaika biltzen du Bizkaiak. Gero ikusiko duzen bat biltzen. Gipuzkoa. Gipuzkoak ere dauka foru aldundiaren ingurumen sailaren webgunean atal txiki bat. Atal hortan txostenak daude. Txostenak ez, datuak daude, datu gordina daude, estel batean jaitsi ditzazkezu. Sekulako estela da, hori ulertzeako
egunero, Excel horri behi dagoen berdezu. Baino bakarrik bilketako datu daude. Ez dago trazabilitatik. Biltzen duguna badakigu zen badan, ez dakigu zer impropio ditun, ez dakigu nora doan, ez dakigu zer eraginkortasun daukan planta horrek, ez dakigu planta hortatik ateratzen denean, zer dan. Ez dakigu, bakarrik bildu dena, dakigu. Hortaz aparte, karakterizazio bat du, diputazioak egiten dulako 4-5 urtez behin, karakterizazio bat refuxiarena, eta horrekin ikusi ezakegu, zenbataineko hondakin frakzio bakoitzetik zenbat biltzen du, baina kalkulu guztiak norberak egin behar ditu. Foru Aldundiak ez ditu ematen. Ematen duna datuak gordinean. Eta, bueno, Euskal Herriko hiri elkargoa ez du daturik ematen. Esaten du zenbat tona bildu dituen denera, zenbat bildu dituen gaika, zenbat bildu dituen errefuix moduan, eta kitxo. Ez du besterik ematen. Webguneen atala bera bilatzea ere kosta egin zitzaidan asko, ez dakit, igual nere ezina zen, baina etzen erresa izan aurkitzea nun zeuden datuak, eta datuak zeudenak ere zian txosten moduan aurkezten ditu, baina gero da kontzientziaziorako esku horri bat, eta ez du informazio handirik ematen da. 2024ko daturik ez dago, 2023koak daude. Eta, bueno, Nafarroa Arabarekin batera eredugarri bezala jartzen dut. Webgune propio bat dauka, hemen azpian agertzen dena. Lotuta dago Nafarroako hondakinen planera, eta webgune guztiak helburu bat du. Planak ezarritako helburuak betetzen diren edo ez argitzea. Hortarako ematen ditu informazio guztia, zer bildu den, zenbat impropio dauden, nola tratatu den, tratamenduaren ondoren ze material atera den, informazio asko. Oso bisuala, momentu batzutan gehiagizkoa, informazio gehiagi pantaila berean, baina, bueno, printzipioz, jarraitu horreko eredu gixara hartzen dut. Eta datu guztiak deskargatu ditzazkezu Excel formatoan, beste zerbait egin nahiko bazenu datu horiekin ere. Nahiko eskuragarri, oso errez bilatzen da. Eta gero guztu ditzean sankei diagrama, ez duen ezagutzen, hor deskubritu dut, baina ez da lortu reproduzitzea gaurko datuekin, nahiz eta saiatu nahi zen. Azkenen, ematen dizu, material fluxua, Nafarroko hondakinen material fluxua. Ze bildu den, hori ze plantatara doan, eta planta bakoitzetik zer ateratzen den. Eta, bueno, oso modu bisualen eta grafikoan ikusten da. Hobetu beharrekoa, ez dakit datuak ematerako garaian hobetu beharrekoa, baina impropioekin zer gertatzen da. Impropioen datuak ematen ditu, adibide bat, Nafarroako mankomunitate batek organikoan, 28ko impropio maila du. Impropio horri faktor de kalidad izeneko kalkulo bat egiten dio, ez nula garbi ikusten nola lortzen duen faktore hori, eta kentzen dio organiko osoaren 0,08. Hori da penalizazioa daukana. Impropioak 0,8 izateko. Legera bagoaz, 0,8tik gorako impropio mailakin, hori ez da organikoa. Hori errefuxia da. Orduan, organiko bezala kontatzea, baina hori ez dakit datuekin daukan zer ikusia edo kudeaketa motarekin. Eredu gixara, lehen esan bezala, Araba eta Nafarroa. Nafarroa ikusgarrigoa da, kanpotik, errezago edo herritarrentzat bisualagoa da. Errezago ulertu duzu nun dagoen Nafarroa eta nora jo nahi duen edo zenbat ari dan lortzen o zenbat ari dan ez lortzen. Baina datuak oso antzeko adia bai Araban da bai Nafarroan. Konpostarena. Eskatu ziatela aipatzeko konpostarena kalkulatzen duten herrialde bakoitzak. Konposta. Autokonposta eta auzokonposta. Tokian bertan kudeatutakoa. Bueno, ez dago, Gipuzkoak bai ematen du nola egiten duen, gero eztabaidatu nezake luze, kalkulo mota hori, egokia edo desegokia den. Gainontzekotan bai dago lotuta parte hartzen duten familieko puruekin, baina ez dut garbi ikusti nola kalkulatu duten.
Araban bai dago aipamen bat, aipanatzen du zuzenean Fogo izenarekin. Bizkaian ere bai aipatzen da, kontabilitatean agertzen da. Ez, Bizkaian da, aipamena dago, baina ez da kontabilizatzen. Gipuzkoan kontabilizatzen da eta kalkulatzen da. Parte hartze duten familia kopurua, hori fiskalizatzen da, no, estan, beste kontua da. 2,8 pertsona kalkulatzen da familiko estadistikoa, datu estadistiko bat, eta 80 kilo biztanle urteko. Ulertzen da, 40 diala organikoa eta 40 diala inausketa edo egituratzaile edo material osagarria. Hola kalkulatzen da. Bueno, nahi duenak diskutitu ezala, hau egokia da no ez den. Ni sartuko. Lapurdin ez da aipamen egiten, eta Nafarroan kontabilizatu egiten du aipamen txiki bat. Nola kalkulatzen den, baina ez dago formula zehatza. Hemen lotzen dute parte hartzen duten familiko puruarekin, baina gero ez dakigu familiko purutik kilora nola pasatzen den. Gipuzkoaren antzera, Gipuzkoak ematen du datua, ez? Nerea jarriko dute, adibide, Urola erdian. 1.500 bat pertsonak egiten dute, 1.500 bat pertsonek egiten dute konposta. Gu fiskalizatzen dugu aldiro konposta egiten duten, ez duten egiten? Ba ez dakigu, zehazki, 1.500 horiek konposta egiten duten. Dakigu, behar organikoa kudeatzeko modu bakarra hori denean, konpostera horiek estimatuta daun abiaduran betetzen diren edo ez. Voluntarioa den tokietan, zinezkoa da, guk ez daukagu modurik jakiteko pertsona horiek konposta egiten duten edo ez duten. Orduan, egiazkoa da, 1.580 piku pertsonak egitutela konposta urulardean. Nik ezin jakin, ziur, ala da nik. Eta, bueno, azkenekoa, ez? Honekin bukatze de saiakera egin dut, Goazen Euskal Herri guztia bateratzea, dauzkagun datuekin, eta ikusiko dugu, datuak homologarria dian, edo ez. Bueno, tratamentu datu datan, ez daude, datu askotan, ikusiko nun baitan unez. Bueno, Araban datu guztia daude, hemen jarri ditut, hainbat ondakin, hau pilatu behar izan dut, zean, probintziakoitzak izen desberdinak jartzen dizkio, batez ere dira garbigunetik bildutakoa, olioa, pilak, ehunkiak ere, hau erdi zientzia fikzioa egin dut, Bizkaian ulertu dut txostena irakurrita, berrera biltzea atalan azaltzen dena, dala ehunkiak biltzeko edukiontzian bildutakoa, baina ez da ziur. Eta volumen handikoak ere, bueno, Gipuzkoan, berrizen ere eman komunitatea noa, guk atezate biltzen ditugu volumen handikoak. Volumen handikoekin batera doaz etxetresna elektrikoak. Ez beti, baina batzutan nahi. Garbigune iristen dianean, sailkapen bat egiten du. Berrera bilgarria dana, berrera biltzera doa. Birziklagarria dana, birziklatzera doa. Eta ez bat eta ez beste di joana, errefuixera doa. Badao sailkapen, aurre sailkapen bat, tal ere, volumen handikoen erdia errefuixera doa. Orduan, ez dakit beste probintzitan, ez dakit Gipuzkoan bertan ere, guk nola sartzen ditugu datuak. Beste mankomunitatean nola egiten duten, ez dakit, baina ikusita errefuixera zenbat volumen handiko dihoa zen Gipuzkoan, antzera egiten ditugula ulertu ezaket. Ez dakit besteetan ala gertatzen den. Txostenetan, datuak ematen dinean, hori ez da saltzen. Orduan, baina bueno, nik hartu ditut dauden datuak. Lehen esan dako ez, Bizkaiak 153 biltzen du gaika. Bueno, 157 iritsi da. 153ra, 157tik 153ra, ez daki nola iristen den. Beraiek azaldu beharko dute. Lapurdi, Baixo Nafarroan da Zuberoan, dakizkigu gaika 32.000 tona bildu zituztela, eta errefuxiera 81.000 tona juntziela, 128ko gaikako bilketa. Beste datuarik ez daukagu. Eta Nafarroan datu guztiak. Euskal Herri osoan, 157 gaika biltzen dugu. Bueno, ez nuke esango datu txarra denik. Eta tratamenduan, hor ja galdu gara. Gipuzkoak ez du daturik. Ez dakigu. Ez dakigu zer egiten du, bere tona guztiekin.
Lapurdi Baixen Nafarroa da zu eroan, berdin, ez dakigu zer egiten duen, bere datuekin. Nafarroa bai, Araban ere bai, eta Bizkaian ere gauza batzuk bai, beste asko ez. Bai? Orduan, fluxua egin daiteke? Nire ustez ez. Ez, datu asko ez daudelako argitaratuta. Eta beste asko, falta zeigulako kontzeptuak batzea. Kontzeptu bera kontabilizatzea modu berean. Hori da, falta zeiguna. Eta eskatu zioten azkarra egiteko, igual azkarra egei joan naiz, ez dakit. Aztu zait azkeneko diapositiba, eskerrak ematekoa. Holako isil entzuteagatik, eta hauxe izan dena. Ez dakit galderaren bat edo inor badaukan, ez dakit hau kablea soluzioa, daukat bestea. Nik bat badaukat, ez jakintasunetik fluxua diozunean zertaz aizen. Ni ez dela matematik zalantzan. Bai, bueno, a ber, materia printzipioz ez da desagertzen, bai, eraldatu egiten da. Eta gu biltzen deunen kilo bat organiko eta konpostatzera eramaten deunen ez dugu kilo bat konpost lortzen. Bai? Hor tartean daude prozesuak. Batzuk ur asko evaporatu ingo da, hor masa galduko da, eta gero atako dugu konposta erdia edo 160 konpostaterako dugu, eta beste zati bat izango da, material osagarri hori ez dena konpostatu, eta seguna galbaeti pasata gero aterako duena. Hoi dena, zenbat kilo bakoitzetik bildu dan, nora joan dan, ze plantetara joan dan, eta planta hortan pasaduen prozesua pasata, igualtzegu prozesua, ze material desberdin atea dian. Zenbat kompost, zenbat egituratzaile, zenbat masa galdu duen, hoi, nahi. Zakit inioi bere provintzia datuak ikusita, edo datu falta ikusita, galderen bat, edo ofertaren bat, edo zerbait sortu zaion. Hemen gauden guztien artean. Bai, momentu bat. Nik uste dut beste arazo badaukaguna fake eta buloen garai honetan da transparentzia falta batez ere ontzi harinen plantetan. Hau da, hor badaukagu karakterizazioak guk egiten dugun bilketaren ingurukoak, baina tratamentuaren ondoren datu falta nabari bada. Behintzat ez da gizarteratzen datu hori, hau da. Bertara eramandako ontzien ze kopuru birziklatzen da, zenbat doa valorizatzera, zenbat doaz beste tratamentu batzutera, hau da, faltan botatzen dana da, zuk esan dozun fluxu horretan, azken bide hori. Ze azken finan, asko edatzen ari dan feikero bulua da, zertarako banatu, ez da? Hain garrantzitsua denean banatzea. Bide hortatik, Nafarroak bai ematen ditu datu horiek, Arabak ere bai, bueno, igual material ez, baina bai ematen du datua, eta Gipuzkoak ez zetu lertzen zergatik ez dituen ematen. Gipuzkoak baditu datu horiek. Badauzka eraginkortasuna, plantarena, ontziarinena, legazpikoa eneko 70-koa da, eta urnietakoa eneko 75-ko eraginkortasuna dauka, oda sartzen danaren eneko 75-a birziklatzen material batera doa, eta eneko 25-a errauskailura doa. Holexe. Eta gero eneko 75 hortan, materialez nola saltzen duten, badauzka Gipuzkoako Foru Aldundiak datu horiek. Gero, material horrek dauka beste gestore bat, azkeneko buruko gestorea. Hori Gipuzkoatik kanpo dago, eta horko datuak ziurrenik ez dira inerresa izango lortzea. Baina, bueno, guri dagokiuna bentsat, hau da, legazpi eta urnietako plantetatik zenbat material ateratzen da, ni uste, gaina datu edukita, publiko egin beharko litzakela. Baina ez da egiten. Zergatik? Ez dakit. Agian beste planta batzutako ere bai eman behar duelako, ez dakit zergatik. Bestalde, eskatuko bagenitu eman inbarko lizkiduke. Bai, nik aipatu nahiko nuke gako bat eman dezula aitare organikoaren auto eta auzo konpostaren gaian, eta gu udaletikan hortan ja ohartuta ginen, eta aurten bukatu berri dugu
autokomposta egiten duen guztiei jarraipen bat. Eta erabaki deu gutxienez 4 urtean behin, hau da legegintzaldiro jarraipen bat egitea. Eta hori Garbitania enpresa publikoaren bitartez egin deu, 2 hilabetetako lan bat, parte hartzen duten guztiei deitu, bertara jun, eta helburua badeu etorkizun batean hori mekanizatzea, eta ez soilik bisita presentzialen bitartez, baizik programa baten bitartez hori egin alizate ordu, niretzako badagako hori. Eta auzo konposta ere, etxolak berritu inditugu, eta denei di parte hartzaile guztieri berriro udaletikan pasa, jarraipena egin, eta behintzat datu zehatza jakin. Gero zuk horrezatezun bezala kalkul hori, 80 kilo, 2,8 hori ja, urrengo pausa izango da, baina behintzat jakin errealitatean zenbat famili ari dian parte hartzen. Eta nik uste badala maiztasunez egin beharreko lan bat. Eta gero datu hau dagokienian, guk beti esan du baita de jauzi bat eman berdala, kilo biztanleko ere datu horietara ere pasa beharko ginatekela. Bai, kilo biztanleko ez dut egin ariketa, baina bai, azkenen homogeneizatzeko modua da, ez? Normalizatzeko datu bat, eta konparatu alizateko Bizkaitar bat, eta Gipuzkoar bat, Arabar bat, edo dana alakoa. Hoi nahi nahi ez egin behar du. Datua konparatzen dugu, fluxua bat planteatzen dugu momentuan, bai, edo konparaketa bat planteatzen dugu momentuan, nahi ez egin behar da. Eta konpostaena, berdin, hortik hasi behar du. Datua zehatza ez bada hasierakoa, alperrik da formula. Nahi ezun formula honen aplikatutare, zuk ez baldin bakizu zen jendek erabiltzen duen auzo konpostari, alperrik egia dena egiten. Baina horrek baliabideak eskatzen ditu. Hoi da gauza. Hoi da gauza. Hemen gauden artean beste komentariorik, galderarik. Etxean edo blogoan edo pantaiaz bestalde zaudeten hoi txanda orain, ez dakite jazki hortzauden. Ni hemen aizeari hitz egiten bezala sentitzen naiz. Kaixo Gorka, nahi dauk galdera bat. Esaten nahi da, errausketa tratamendura eramaten dira, hondakinak datuak daude. Gorka? Bai, jazki, aurrera, orain ondo ikusten zaitugu. Vale, galdera badago online, Amonda Arainek galdetzen du, ea errausketa tratamendura eramaten diren hondakinen datuak bal dauden. Baditu, baina ez ditu argitaratzen. Bizkaiko txostenean bai agertzen dira, diskutigarria da gero hiek nola tratatzen dituen, baina agertzen dira, eta ez dago beste errauskailurik Euskal Herrian. Bi horietan, Bizkaia bai ematen ditu. Gero, behai egiten duten interpretazioa edo gukin dezakeguna, desberdina izan daiteke, baina datua hor dago. Gipuzkoak ez du ematen daturik. Hori esan dezuna ez esan izen nun. Badula datua eta eman barko lukela. Bai, eta nola interpretatu dezakegun datu hori esaten dezunean zer aizea atzetik esan nahi ez. Leheno esan duna ez, uneko 37 nahi kalkulatu dut, behien txostenetik atea gaika uneko 37 biltzen dute. Baina gero, 37 berroita mairura iristen dira nola bait. Zergatik iristen dira uneko horreta mairua? Esan nahi dutelako helburutik gertu daudela. Baina helburua ez zinda kalkulatu norbean nahi duen bezala. Eta errauskailura sartzen dana, legeak esaten dizu zer erabili dezakezun birziklatu modun, metalak eta, daude lau txipitxapa, baina ez bereiek jartzen duten guztia. Hori da kontua. Ez dakite online beste galderarik ez omen dago, eta, mila esker, orkat, xalo bat, orkatzen zat. Bigarren izlariari emango dugu txanda, bera Dani Zuazagoitia da, kimikan doktorea eta EHUko ikertzailea eta irakaslea. Esan digu, etorri Dani.
Esan digu hondakinen gaiarekiko interesa sortu zitzaiola kimika fakultatean sortzen ziren hondakin arriskutsuak murrizteko erronka jarri ez diotenetik. Gerora gainera, hondakinen kudeaketa eta tratamendua izenburuko masterrean batzorde akademikoko kide izatea ere egokitu omen zitzaion eta hortik aurrera gaur daino. Hondakinen sailkatze tasen kalkuluak hondakinen kudeaketan duen eraginaz galdegin da, dio erabaki politikoak oinarri zientifiko minimo batean oinarritu behar dutela. Eta tasen kalkuluak bera hobetzeko aukera eskaintzen duela. Dani Zuazagoitiari ondoko galdera hau erantzuten saiatzeko eskatu diogu. Zer diogungo legediak hondakinen sailkatze tasari dagokionez, eta zein kontzeptu esanguratsu azpimarratuko zenituzke tasen inguruan eta nola definiko zenituzken azaltzea. Haupa Dani, ongi etorri hobeki jardunaldietara eta mi esker gaur gurekin izateagatik. Bai, dut zait. Ondo. Egun ondan hori, eskerrik asko beki elkarteari, gaur bilketa hau antolatzeagatik bai Araban, ez, eta gainera euskaraz, ez, ondo, Arabarra gaude hemen gainera gaur hitz egiteko, eta horrek guri pues ere zoriontzekoa da, ez, olakoak, ez. Esan duzun bezala, aspaldi hondakinen kontuekin gabiltza, ondo, aspaldiko lagunak ere ikusitu gaur hemen, Donen Bilagan, eta horrek ere postu egin nau, bai? Eta aipatu zuen bezala, aspaldi UEU eta EHUren bidez, hondakinen kudeaketa eta tratamendua gradu ondokoa martxan abiatu genuen, Fernando Mijangos, irakaslea, Miren Larrion, irakaslea, eta han, ikasle asko bertan formatu egin ziren, ez, garai hortan, ez, orkatzek aipatzen zuen garai hortan, oindala ja 12-15 urte, bai? Gertatu zen hau, garai horretatik ona, gauzak asko aldatu egin dira, baina beste gauza asko oraindik ez dira asko aldatu, ez? Eta horrek ere harritu egiten gaitu, ez? Gaur hemen dakardan hitzaldi hau da, pixkat old style esango genuke, lege hau ematen du aspaldiari garela, ez? Honen inguruan hitz egiten eta oraindik ematen du, ez? Nik hemen erabili ditudan diapositiba asko aspalditik erabiltzen ditut, ez? Eta orduan, ez? Segatik erabiltzen ditu nik hauek, ez? Bueno, hori esatea, gaur egun adieraztea, segurazki gero nire lankidek aipatuko duten bezala, gu EHUn lan egiten dugu, eta nik Naiara Rojo ikerlariarekin batera hondakinen behatokian egiten dut lan, bai, danok Ikerren agindutara, ez, Iker gero etorriko da, bere agindutara gaude, eta guk zehazki egiten duguna da hondakinen karakterizazioa, orkatzek aipatzen zuen ez, inpropioen falta somatzen dut hor Araban, lasai, porque hemendik gutxira Ikerrek publikatuko ditu, ez, Naiara eta bioko hori biligara, eza, baukagu txosten zabal bat adierazten duena inpropio asko topatzen ditugula oraindik eta sistemaren arabera hauek garrantzitsua direla. Bai. Hortaz hori, gaur egun horretan gabiltza. Hasiko gara, lortzen dudan pasatzea. Honekin igual. Barkatu. Teknologia punta. Oso ondo, eta orduan gaurko nire etzaldia, alegia, legeari buruz hitz egingo dut, baina ni ez naiz jurista, ez naiz ingurumen legedian aditua eta bere interpretazioan, are gehiago esango dizuet, zuk legea gaur egun hartu eta adimen artifizialari ematen badiozu, adimen artifizialak nahiko irakurketa ona egiten dizu. Pasake kontuz, bai, teknikariak zaretenak, ez, hori egin dezakegu, baina azkenengo hitza, ez, azkenengo hitzak, epaile batek izango luke edo, benetan horren interpretazio egokia egin dezakeen pertsona bat. Bai, baina guri hurbilketa bat egiteko eta han online zaudeten besteok pixkat hori entzuteko, guk hemen ez dakigu gaur egun gure entzulen artean zer nolako entzuleak ditugun, ez, izan daitezke hondakin sortzaileak, ez, izan daitezke agian hondakin horiek garraiatzen dituztenak, agian ez garraiatzaileak, baizik eta gero tarteko kudeatzaileak edo tratamendua ematen diotenak, tratamendu mekaniko-biologikoa adibidez, edo ja bukaerako tratamendua edo birziklatzailea direnak, ez? Eta orduan hor ikusten ditugu figura asko, orkatzek aipatzen zuen masaren, materiaren ibilbide honetan, ez? Bai, eta lege honek figura guzti horientzako baditu zer esanak, ez? Eta orduan norberak legedi hontan bere burua ikusin beharko luke pixkat isladatuta eta han ikusi
zer nolako bete-beharrak jartzen dizkigun. Eta orduan gaurkoan aurrekariak aipatuko ditut, nondik gatoz, bai, porque hau aspalditi dator, egungo egoera zein da, bai, gaur egungo egoera zein da, eta bukatzeko legeidia eta definizio batzuk eta horrekin bukatuko genuke. Hortaz, aurrekariak, eta aurrekari bezala, horkatzek aipatu indigu, materia, eta hori oindalaia 200 urte Lavoisierrek, nola nik kimikaria nahi zen, kimikari bat ekarri dut, aurkezpenera. Eta hori ikusten duzue Antoni Lavoisier oindala 200 urte bere laborategian hondakin arinak ere, zelkatzen zituela edo, hori izan dit, adimen artifizialak. Bueno, berak adierazi zuen, berak oksigenoa, hidrogenoa, ez zituen deskubritu, baizik eta izena eman zien, eta batez ere berari esker gaur egun badakigu materia teorikoki ez dela desagertzen, baizik eta eraldatu egiten da. Bueno, ez bada energia bihurtzen, gero Einstein etorri izan, eta baina haulako erreakzio bakunetan, etxeko erreakzioetan materia ez da desagertzen, baizik eta transformatu egiten da, bai. Lavoisierri badakizue buruan moztu ziotela, Frantziako iraultzan, bai, hor, gero, Lagrange matematikari batek esan zuen, segundu bakar batean buru bat galdu eta beste 100 urte beharko ditugu horrelako beste buru bat lortzeko. Lavoisierrek asko eman zigun zientziaren alorrean, zientzialariak garenoi, bai. Eta hortaz, nik ariketa hau planteatu egiten diet nire ikaslei, bai, alegia gure etxean sartzen dana, bai, gure etxean sartzen dana, atea behar da, nonbaitetik, ez? Eta hori sistema bada, ez? Gure etxea izan daiteke sistema bat, gure gorputza ere bada, sistema bat, ez? Sartzen dana, atea beharkoa. Ez bada materia bezala, energia bezala, edo, ez? Eta etxean ere, edo herrian, hemen donen milagan, ez? Agian gero ariketa bat egingo duzue, edo izan daiteke Gasteizen, edo Araba osoan, ez? Araba osoan sartzen dana, gero nonbaitetik atea behar da, ez? Hori bakigu kalkulatzen, trazabilidade hori badaukagu, gardentasuna badaukagu hori ikusteko. Edo beste modu baten, pentsamendu sistemiko hori badaukagu, bai, gure ikasleek ez daukate, gu galdera hori egin, eta pentsamendu magikoa daukagu oraindik buruan, bai, gure hiritarrak bezala, gehiengoak pentsamendu magiko badauka, alegia gauzak etxean sartu, eta gero bakigu etxetik atera, hor nonbaiten utzi, eta hurrengo gunean desagertu dira. Magikoa da. Gutxi batzuk, bai, adierazten dizute, uste dut kamioi bat atorrela eta berak eramaten du. Oso gutxi batzuk, bai, bakit nora eramaten duen, zaborteira. Igual zaborteirik ja ez dau, bere udalerrian edo bere, bai, gutxik, ez dakite, errauskailurik dagoen, edo, bai, eta orduan hori falta zaigu, ez, pentsamendu sistemiko hori. Klaro, ez badakigu ze pasatzen den, orduan ez zaigu asola, eta ez digu asola, eta hortaz, orduan hor, hezkuntzaren papera ere oso garrantzitsua da, ez, bai. Eta, lehengo legea garrantzitsua da, baina bigarren lege bat, handik 40 urtera Carnot etorri zen, eta Carnotek esan zigun, bai, termodinamikaren bigarren legeak diogula, bai, sistema batetan, bai, entropia beti handitzen doala, alegia, gauzak beti desordenera, ordenatuta dagoen materia ere, normalean desordenatzera daukala tendentzia. Eta horrek esan nahi du, adibidez plastikokin, plastikoa hartu eta birziklatu dezakegu, baina beti ez mikroplastikoak apurtu ingo dira eta barreiatuko dira, ingurumenean eta horiek biltzea ezinezkoa da, energetikoki ezinezkoa da, ez? Eta hortaz, sentitzen dut, baina Lavoisierrek esaten digu, agian, sistemak erabat zirkularrak izan daitezkela, baina termodinamikaren bigarren printzipioak adierazten digu, tamalez, hori fisikoki ezin dela, ezin da. Ezin dugu zikloak erabat itxi, baina horrek ez du esan nahi, imaginatu, nik adimen artifizialari eskatu inion atzo, haizu, marraztu 2 lerro, bat zuzena izan behar du, eta bestea luzera berekoa, baina borobila. Hortaz, hemen ditugun 2 lerro hauek luzera bera dakate. Ulertzen duzue? Ze pasatzen da? Gure sistema, gaur egun bizi dugun sistema lineala da, ez? Materialak naturan ustiatu, erauzi egiten ditugu, eraldatu egiten ditugu, Txinatik ekartzen ditugu, hemen saldu eta hurrengo gunean ja bota egin ditugu, eta sistema lineal hontan bizi gara. Sistema lineal nahi dugu itxi, kurbatu egin nahi dugu, eta ekonomia zirkularrago batera salto egin nahi dugu, omen,
Horrek adierazten digu, bai, 7/2022 legea, bai. Lege hau Europar Batasunetik dator eta hango helburuak eta bere ganatzeko jaio zen, bai. Ekonomia zirkularraren paketearen ondoriozkoak dira, bai. Eta hau, aspaldi, orain dela 15 urte debatitzen ziren kontu batzuk ziren Europako batzordean eta parlamentuan, bai. Lege hau izaera berezia dauka, porque lehendabizikoz hondakinen kudeaketa, ekonomia eta ingurumenarekin erlazionatzen ditu, bai? Alegia da, hondakinen legea, lurzoruaren legea, bai? Eta hortaz, ez da bakarrik guk materiale batzuk hartu eta nola dela tratatu behar ditugula, baizik eta hau guztia erlazionatzen du. Eta horregatik da garrantzitsua, bai? Eta aurrera pauso bat izan zen bere garaian. Eta hortaz nondi dator, bai, nondi dator. Bi zuzentarau nagusi egon ziren, ez dut asko sakondu kontan, baina Europa mailan hondakien esparrua zuzentaraua aldatzen zuen, ez da berri bat sortu zala, baizik eta zegoen legidea aldatu egin zuten, bai, bat izan zen hondakien esparruan, eta bestea izan zen erabilera bakarriko plastikoetan, bai. Eta hori, orain dela ja urte batzuk gertatu zen, eta hori baino leno, debate ugari egon ziren, eta hortaz gu baenekin, bai, hontan ari ginenok, bai, Europa mailan debatitzen ari zirela honen inguruan, zuzentarauak aldatu egingo zirela, eta horrek eragin zuzena izan behar zuela, hemendik epe gutxira, estatu mailako eta hortaz autonomi mailako legeetan, bai, eta pilak jarrin behar genitula. Eta mezu hori, bai, ematen genien guk, garai horretan gure ingurumen teknikariei, udaletxeko politikariei eta bar, bai? Horretan ari ginen, bai? Ondala ez asko, bai? Eta han Europatik pakete zirkular honek eta azkenengo zuzentarauek zer proposatzen zuten, eta hau, esate dizuet, aspaldiko diapositiba bat dela, bai? Hau nik egin nun, eta diapositiba hau aspaldi egin nun. Eta hor nio jarraitzen dugu pixka errepikatzen pedagogia hau egiten, ez? Lege honek proposatzen duena da, hierarkia bat badagoela, hondakinen kudeaketaren tratamendua, eta lehendabizikoz prebentzioa, berrerabilpena edo birziklapena hobestu egin behar direla. Hori ezin bada egin, orduan valorizazioa, energetikoa, bai, edo azkenengo kasua zabortegira botako genuke, bai, zabortegira botako genuke, bai. Hau, nik aspaldi, Gasteizko udalari erakutsi nion, eta guk, porque garai horretan ez egoen, guk, Gasteizko zeto zaborre taldea ginela bere garaian, diagnostiko bat egin genuen, eta Gasteizko udalari, porque oraindik ez egoen esan ez ditzen hondakinen behatokia, eta Gasteizko udalari esan genion, fluxuak kalkulatuta, hemenka datuak eskuratuz eta hortik, Gasteizek 23% edo birziklatzen zuela, edo selektiboki jasotzen zuela. Eta beste guztia isurtzen zuela, bai, zabortegira botatzen zuela, eta hori, hierarkia hori, piramide hori inbertitu inberzula. Oin dela 15 urte. Talde politikari guztiek adiatzen ziguten hori hola zala, diagnostikoa eurena egiten zuten, onartu egiten zuten, eta aldakentzak behar genitula. Urteak pasatzen dira, baina, ez, eta orain 40%an gaude, eta hobetzen ari da asuntua, baina, klaro, ze pasatzen da? Zuzentarau hauek helburu batzuk jartzen dizkigutela. Helburu konkretu batzuk, bai, bilketa selektiboan urte batzuetarako. Eta dagoeneko, 2020koa ez dugu bete, eta 2025koa ere ez dugu beteko, bai. Eta hortaz, gaur egun legea ez gaude betetzen. Ze pasatzen da? Beste, eta ez ditut irakurriko, baina aluminioa, metal ferrosoak, zura, plastikoa eta beste korronte batzuetarako ere horrelako helburua jartzen zitula, bai, pizgarriak ere, alegia nolabait hemen kutsatzen duena ordaindu egiten du, edo gutxi kutsatzen duena gutxiago ordaindu beharko luke, bai, zabortegiak pixkanaka kendu behar ditugula, adierazten du, legeak eta bestalde ekoizlearen erantzunkizun edatuko derrigorrezko araubideak ere jartzen zituen besteak beste. Bai? Eta batez ere Europasorako zenbaketa metodologia komuna proposatzen du. Bai? Hori aspalditik ezaguna da, ez? Eurostatek orain dela 15 urte proposatu egin zuen metodologia konkretu bat hondakinak modu berean neurtzeko, bestela ez dira konparagarriak. Bai? Ezin ditugu konparatu, hori oso garrantzitsua da. Bale? Eta neurri guzti hauek paradigma edo aldaketa bat adierazten digute.
Bai, alegia, ze pasatzen ari da Europan? Zergatik ekonomia zirkularreko pakete hori, zergatik zuzentarau berriak, bai? Eta honek adierazten diguna da Europa ekonomia zirkularrerako trantsizio baten murgilduta dagoela, bai? Baliabideen eraginkortasun handiko Europa bat nahi dugulako, bai? Hemen nik esango nuke, edo Pedro Arrojok, bai, Noa Kultura delagoako kidea dana, bai, adieraziko luke, agian hemen pragmatismo neoliberala ikusten dugula. Bai, agian ez dira horren ekologistak, baina Europan konturatu dira, bai, baliabide gutxi ditugula, material gutxi ditugula, eta hoiek xahutzen ari garela, bai, zabortegietan eta bai, errauskailuetan. Eta hortaz, hori ezin dugu baimendu, geroz eta garestiagoa delako, eta hoiek berreskuratu inbar ditugu, bai. Hazkunde ekonomikoa eta baliabideen erabileran arteko bereizketa behar dugu, bai, nola doala, bai, hondakinen kudeaketatik baliabideen kudeaketara salto egin behar dugu. Bai, eta beste guztia uste du komentatu da hola, bai, bizimodu osasungarri eta adimentsuagoa smart life, ez? Alegia, birziklatzea, bai, zeilkatzea, pues, ondo dago, ez? Bai, ondo dago. Bueno, eta egungo testu ingurua, bai, aurrekariak aipatu ditugu, hortik atoz, bai, urte haietan zein genuen, eta gaur egun, ze pasatzen ari da, eta agian pixkate errepikakorra izan daiteke, edo ematen du hemen Gaza bezala, ez? Gaza, pues eske Gazari buruz hitz egin behar da, ez? Pues bai, eta zeri buruz hitz egin behar dugu, pues zein da gure ingurumen egoera gaur egun bizi garen planeta hontan, pues ez da ona, da txarra, bai? Da txarra eta aipatu behar da berriro, bai? Porque bakarrik hondakinen kudeaketa eta tratamendu egokiarekin ez ditugu arazoak konponduko. Bai, eta nondik dator guzti hau? Bueno, pues, hainbat ikerlarik ados jarri ziren, oindela gutxi, 1950 urtean, azelerazio handia hasi izan gertatzen. Bai, eta hor, indikatzaile askok adierazten digute hortik aurrera, esponentzialki, materiaren erabilera, bai, biztanlegoa, bai, hemen adierazten dizkiguten, lurzoruaren erabilera, basoen suntsipena, uraren erabilera masiboa, bai, McDonald'sak zelan agertu ziren, ere, dago hemen, bai, zenbat kotxe, zenbat telefono, dena adierazten du, bai, grafikek adierazten dute, evoluzioa dela esponentziala, eta hazkunde esponentziala oso zaila da ulertzea, bai, porque guk hazkunde lineal bat ulertu ezakegu gizakiok, bai, baina hazkunde esponentziala zer esan nahi du, gaur pausu bat eman, bihar bi pausu emango ditut, etzi emango ditut 4, 8, eta hemendik hilabete batera non nago? Bai, ilargian nago, bai, ilargian nago, alegia, esponentziala den hazkunde bat, ez da naturala, bai naturala, baina oso zaila da gizakiontzako ulertzeko. Eta hortaz, kontu zibili behar gara, azelerazio handi honetan. Bai, honekin oso lotuta, eta guk asko erabiltzen dugun markoa da Estokolmoko erresilientzia zentroak, bai, Johan Rostron eta besteek aipatuten markoa, muga planetarioak, bai, klima larrialdian gaude, poluzio handia da, eta biodibertsitatearen galera ikaragarria daukagu, bai. Eurek proposatzen dituzte, bai, nola dodala, behatzi muga planetario. Muga hoien barruan bizi behar gara planeta horretan, bai. Bai, alegia, klima ezin dugu aldatu nahi ala, bai, ezin dugu berotu atmosfera nahi dugun guztia. Ezin dugu galdu biodibertsitatea modu jarraikor batetan. Bai, gure ozeanoak ezin dira azidifikatu etengabe. Bai, hori dira eurek planteatzen dituzten muga planetarioak, bai. Eta muga planetario horiek urtetik urtera handitzen, edo nolabait gainditzen ari gara ikusten duzuen bezala. Eta hori larria da, bai, hori oso larria da. Porque honek adierazten digu, bai, muga planetario hauek adierazten digute gu non bizi gaitezken, bai, gizaki bezala. Edo non bizi izan gara orain arte. Hortik kanpo ez dakigu zer pasa daiteken, bai. Eta hori da egoera, eta egoera da larria, bai. Eta hortaz, askok adierazten dute kurba hori, bai, hazkunde esponentzial hori, nola edoala tolestu inbar dugula, bai, tolestu inbar dugu, bajatu inbar dugu, bai. Hori da, baina hemen trantsizio berdearen paradosa daukago, bai, Europan, batetik, bai, politikak azkarregi edo bidegabeak direla, pentsatzen dute, hiritarrek.
azkarregi doaz, ez? Gasteizen gertatu zaigu orain, zabortasak ezarri dituzte eta batean pilo bat ordaindu behar dugu. Claro, eske oin dela asko bagenekin hori egin behar zala, eta politikari guztiek itxaron egin dute bukaera arte, eta oin batean pilo bat ordaindu behar dugu, ez? Claro, eske gauzak egin behar dira ondo, bai. Eta bestetik dauden politika berdeak ez dira nahikoak, bai. Baina adierazten diguten egiten ari garena oraindik ez da nahikoa, oso urruti dago, bai, egin beharko genuken horretatik. Bai. Bueno, eta orduan Europan zirkulartasun tasa kalkulatu dezakegu eta kalkulatu egiten da, hor utziko dut bibliografia, gaur egun 11,8koa da, alegia borobil hori ez da erabatekoa, baizik eta bakarrik 11,8 edo nola esan duzu, fluxu horiek ez, bakarrik berreskuratzen dugu 11,8, bai. Dankei edo Sankei, oso ondo, bai? Beti ikasten dugu zeo zer, ez? Sankei diagramak, bai. Eta hondakinen sorrera, pues, bai, industrialak eta etxeko hondakinak kontutan hartuta, hondakin pilo bat biztanleko sortzen ditugu. Hori da gaur egungo egoera. Bai, horrelako dokumentoak sortzen ditugu, oso onak gara horrelako dokumentoak sortzen, Europatik datozkiunak, adibidez, der circularity gap, bai, alegia zenbaterainoko borobiltasuna daukagun, edo zirkularrak gara, bai, eta globalean mundu mailan 7%, jaisten ari da, bai, eta 1.000 milioi tona urte baino gehiago, erauzi, lurretatik erauzi eta kontsumitzen ditugu. Mundu mailan, hori ere igotzen ari da. Hortaz, geroz eta gehiago eta geroz eta gutxiago zirkulatzen dugu, egoera ez da ona, bai, egoera ez da ona, erregai fosiekiko menpekotasun handia daukagu, bai, eta, bueno, horrek guztiak jartzen gaitu muga planetarioetatik oso gertu, bai, hemen Sankei diagrama, bai, eurek ere proposatuta, eta, bueno, oso adierazgarriak, bai, izan ere, tona pilo bat, bai, 1.000 bilioi tona prozesatzen ditugulako, guzti horiek batzuk gelditzen dira, etxe bat egiten dugunean hor gelditzen da, bai, erauzi egiten dugun arte, baina beste batzuk fluxutik kanpo egiten dira, bai, batzuk erretzen ditugu, beste batzuk zabortietera bota, eta gutxi batzuk lortzen dugu berriro birzirkulatzean, bai, oso gutxi dira, zirkulazio edo zirkularitate hori asko handitu inbarko genuke, eta gure kontsumoa jaitsi, ez? Alegia, zirkuloak itxi, baina zirkuloa bera txikitu, bai, hori izango litzateke egokiena, edo mezurik garbiena. Eta ze pasatu zen, oindala urte batzuk, guk ja ikusi genituen, hiri batzuk ari zirela aldatzen, ez? Eta hor Lubiana, ez? Orain dela 15 urteko erreferente bat, non? Batean, hiri batetan ikusten genuen, 160 bateko bereizmena edo selektibitatea lortzen zutela. Bai, oso adibide egokiak, bai. Erronka nagusiak sektoreka, eraikuntza eta mehatzaritza, bai, plastikoak, ehungintza, tekstil eta elikaduraren xahutzea izango lirateke, hiri hondakinen inguruan, bai, gurean, bai. Eta trantsiziorako bide horri honetan, ekodiseinuaren araudi berriak behar ditugu, konpontzeko eskubidea eta greenwashing edo zuriketa ekologikoaren aurkako borroka. Bai, bueno, hau da pixkate egungo egoera, bai, eta egungo egoera honetan, nik adibidez ona ekarri nahi nituen, Zero Waste Europe elkarteak Europa mailan egiten dituen txostenak, eta oso adierazgarriak dira, kasuan kasu oso adibide adierazgarriak ekartzen dizkigutelako. Adibidez, hor badago Londres hirian egin zuten ikerketa bat, bai? Eta datuetatik abiatuta, eta beti da datuetatik abiatuta, izan ere ez dakigunetik dakigunera pasatzeko, bai, ez dakigunetik dakigunera pasatzeko gu ikertu egin behar dugu, aztertu egin behar dugu, eta horre bakarrik datuen bidez lortu dezakegu. Eta hor gu ikerlari bihurtzen gara, zientzialari bihurtzen gara, izan daiteke UPV-en, izan daiteke udaletxe baten, izan daiteke ez dakinon. Bai? Baina datuak behar ditugu, evidentziak beharrezkoak dira, bai, hau guztia egiteko. Londresen, kasu honetan, neurtu egin zituzten zenbat arropa, bai, eta arropa bereziki asko kontsumitzen da Londresen antza, eta orduan hor ikusi zen fluxu bat zegoela, arropa asko sartzen dela, bai, oso gutxi, bai, pertsonako 58 jantzi erosi eta 44 baztertzen zirela urtean, bai, hori kalkulatu egin zuten,
eta baztertutakoaren 40% zakar ontzira zeraman, bai? Eta horren 80% erraustuta bukatzen zuela, bai? Ados, eta hori adierazgarria. Nola jakin dute hori? Baliabideak jarri dituztelako, bai? Alegia pertsona batzuk hori ikertzen jarri dituztelako, datuak eskuratu dituzte, eta datuak behin izan da, programak jarri dituzte martxan hori buelta emateko, bai? Beste adibide bat izango litzateke Saku, Estonian, kasu hontan ere datuetatik abiatuta, hiri hontan, dala, kapitaletik eta hiriburutik oso gertu dagoen olako beste herri handi bat, 11.000 pertsona, han egin dutena da, hiriaren auzo bakoitzean, berrerabilpenerako agentzia bat edo lokal bat jarri. Alegia, hemen egin dutena da, hondakinak baliabide bezala ulertu, ez daukagu lotxarik, ez ditugu eskutatu nahi, ez askotan zaiten dugu, ez, hondakinak ez daitezela ikusi, ez, ikinak dira, ez, hemen erdian jarriko ditugu, auzoaren erdian jarriko dugu lokal bat, eta lokal honetara jendeak ekarriko du berrerabiltzeko behar ez ditun, eta bai, gu Gasteizen ere baitugu, bai, baina beti daude pixkator, ez daude eskura, bai, orduan nahi duguna da justo kontrakoa. Honekin lortu dutena da, euren tasak eta ratioak asko betze. Bale? Bueno, eta hortaz, legea onartu egiten da, bai, 2022an onartu egiten da, eta hortik gatoz, bai, hortik gatoz eta hau guztia da. Lege honek funtsesko puntu batzuk ditu, eta aipatu egin ditugu, hondakinen hierarkia, ekoizlearen erantzunkizun edatua, honi buruz igual hitz egingo dugu pixkat orain, bilketa berezia edo bereizita barkatu selektiboa dana ez, jatorrian, ekonomia zirkularrari buruz hitz egiten du eta gardentasuna eta kontrola goraipatzen ditu. Bai, hori da lege honek adierazten diguna, bai. Baina legearekin batera, eta azkenen urtetan ikusi dugu, legea kaso askotan ez dala bete. Eta horrelako kanpainak, ez dakit ezagutzen duzue, baina abiatu izan dira estatu mailan, bai, nola bait salatzen, legeak ezartzen zituen helburuak ez ditugula erdietsi, eta hortaz, presioa sartu nahian, horrelako gauzak ere jaso izan ditugu. Ez legea ez bada betetzen, ez da eraginkorra. Bai, alegia, nik altzari batzuk kalean utzi eta orduan isuna jarriko didate. Bai, hori delitua delako. Bai, orduan ze pasatzen da legearekin. Bai? Bueno, eta bukatzeko kontzeptuak, oinarrizko nahasmenak argitzea, bai, lege honek bai jasotzen ditu definizio batzuk, bai, eta definizio asko jasotzen ditu, hamarnaka definizio eta batzuk jasotzearren adibidez hondakina, zer da hondakina, ez? Hondakina definitu behar dugu, ez? Eta orduan edozein sustantzia edo objektu bere jabeak baztertzen duena edo baztertzeko asmoa edo bete beharra duena, bai. Hemen gakoa, bai, gakoa hondakina definitzen dugunean, bai, ez da materialaren kalitatea edo egoera, baizik eta jabeak baztertu nahi duela. Bai, alegia, nik nire etxean erabakitzen badut, oraindik bota gabe, hau, botatzera noala, orduan dagoeneko ja hondakina da. Bai, epaile batentzako hor nonbait, bai, ja, zuk erabaki baduzu, hondakina dela, hondakina da. Bai. Bueno, orduan, baztertzeko asmoa, jaberaren jarreraz, baztertzeko asmoa bada, kafe makina bat adibidez, pues orduan, ezin duzu edonora bota, baizik eta, erraera, bota inbarko zenuke. Bai, arropa zaharrak, pues hau zabera, edo bateria bat gastatu bada, pues orduan, ja, etxeko hondakinetan ezin duzu sartu. Bai, etxeko hondakinak hortaz, ez dira bakarrik, bai, etxeko hondakinak termino administrazio kudeak edo termino teknikoa da, bai. Zer dira etxeko hondakinak? Etxean sortzen ditugun hondakinak, baina etxean sortzen ditugun hondakinen antzekoak ere beste leku batzuetan sortzen direnak, bai. Alegia, materia organikoa ez da bakarrik gure etxeetan sortzen, bai, jantokietan, kafe makinetan, nik zer dakit, beste leku askotan ere sortu egiten da, eta hortaz, hor ere jasoin barko da modu selektiboan, bai. Azpi produktua, hau hontan ez gara horren beste sartuko, porque batzutan hondakinak zer hau gehiago da industriarako, industrian guk produktu bat sortzen dugu, baina azpi produktuak ere egon badaude, bai? Eta hortaz, horiek ere kudeatu inbar ditugu. Eta bai agian hondakin baldintzaren amaiera, noiz bukatzen da hondakina izateari artikuluaren arabera, hondakin bat valorizazio eragiketa, birziklapena barne, baten bidez modu egokian tratatu ondoren hondakin izateari uzten dionean lehengai edo produktu bilakatzen delako. Bai,
erabilera zehatz bat daukanean, eskaera existitzen denean, edo baldintza teknikoak betetze dituenean. Bai? Hori izango litzateke pixkat gakoa. Bueno, materia organikoa kasu, ez dut asko luzatu nahi, baina bai adibidez ekoizlearen erantzunkizun edatua, bai? Bai, denbora. Bale, oso eskerrik asko. Bai, ja bukatzera guaz, ez? Eta orduan definizioaren arabera, neurri multzo bada, produktuen ekoiziek produktu baten bizitza zikloko hondakin faseko kudeaketaren erantzunkizun finantzarioa eta antolakuntza erantzunkizuna hartzen duena. Bai, zer da hori? Bai, alegia, ekoizle bat, zeo zer ekoiztu, eta berarekin batera pakete bat, ez? Alegia, produktu hori biltzen duen zeo zer edo produktua bera kontutan hartu behar du. Hemen daukaguna da, bizitza osorako analizia edo analiziz de ziklo de vida esaten zaiona. Bai, alegia, fabrikan nonbaiten sortu, eta zuk ekoizle bezala arduratu behar zara, bai, pakete hori nora dijoan, nola jaso, nola bildu eta nola birziklatzen den. Bai, eta horretarako baditugu sistema ezberdinak edo sistema ezberdin proposatzen dituzte. Bai, bere garaian SIG edo sistemas integrados de gestión edo izan zitezkenak, gaur egun Scrap edo, eta hor baditugu enpresa aski ezagunak ekoen bezalakoak. Bai, hemen kontuz, porque badaukagu trampa handiak, ez? Ekoizleak ez badigu esaten zenbat produktu sortzen ari den edo beste modu baten zenbat ontzi adibidez merkaturatzen hasi da, merkaturatzen ari den, guk ezin dugu kalkulatu zenbat bueltatzen ari diren, eta datu horiek ere, bai industriarenak behar ditugu. Ez dela trampak edo non topatzen ditugu. Bai? Eta honen arira, justo agian ikerrek kontatu aldigu, bai, sistemas de depósito de evolución y retorno, planteatu inda estatu mailan alternatiba bezala, eta trazabilidade hori, hobetu nahian, horrelako alternatibak, Europa mailan oso datuak daudenak, ikusi ditzazkeo. Bilketa selektiboa dano jakin barko genuke, bai, bilketa, hondakin korronte bat bereizita mantentzen den, mota eta izaeraren arabera, bai, gero tratamendu espezifiko bat errazteko. Hori badakigu, bai, bilketa selektiboa nolakoa dan, eta adibideak zeintzu diren, bai, edukintze ordinak, atezateko bihondakinen bilketa, garrigune batetan raeak entregatzea, bai, edota ez direnak, adibidez, nahasketa, bai, zabor nahazia, demagun plantan bereizten dugunean, bai, edo esan dezagun erdiko tratamenduak jasaten dituenan. Hemen Araban badaukagu bat dela planta de tratamiento mekaniko biologikoa, junditzen dagoena, eta bertan selektiboki bildu ez dena, heldu eta berreskuratzen saiatzen gara, bai, hortik material berriziklagarriak erauzteko. Hori ez dago selektiboki bilduta, baizik eta modu selektiboan gero saiatzen gara, edo hor dauden langileak saiatzen dira zeozer berreskuratzen, baina bilketa ez da selektiboa izan. Eta hortaz, eta hau nik uste dut garrantzitsua dela valorizazioa versus birziklatzea, agian kazetariak ere badauzkagu hemen entzuten, porque askotan entzuten dugu, Gasteizen hiritarrak askor birziklatzen dute, ez? Ez dute birziklatzen, ez? Zer egiten dute, hiritarrek zer egiten dute? Selektiboki bildu, gauza ezberdina dira, nork birziklatzen du? Gero birziklatzaileak, beste enpresa batzuk birziklatzen duten. Eta hori, termino hori argitu behar da, porque gero artikuluak idazte ditugunean prentsan, jendea pentsatzen du, benetan, birziklatzen dugula, barkatu baina, zuk egiten duzuna, eta zure erantzunkizuna, hiritar bezala da, selektiboki biltzea, Eta hori, horrekin gu behintzat Gasteizen tematuta gaude, porque horretan jarraitzen dute. Hemen valorizazioa eta birziklapena antzekoa dira, baina bi termino hauek valorizazioa kontzeptu zabalagoa da, ez? Zabalagoa da, eta barne hartzen ditu birziklapena. Alea, birziklatzea bai da valorizatzea, baina valorizazio energetikoa aipatzen dugunean, bertan jasotzen dugu, valorizazioan ere. Ze pasatzen da, birziklatzea azpimultzo zorrotzagoa dela. Material bat lehen gai berri bihurtzen denean edo ez da kontutan hartzen energia lortzea.
bai, alegia bata bestearen azpian dago, ez? Birziklatzea da valorizazioa, baina ez da valorizazio energetikoa. Hemen adibide batzuk izango genituzke. Eta bukatzeko biondakinak, bai, biondakin litzateke bere etxean, bai? Ui. Eta listo, honekin bukatu dugu bai, ondorio praktikoak eta mezu nagusiak sailkatze tasa edo sailkatzea eta birziklatze tasa ez dira gauza bera, bai, ez dira gauza bera, bai. Sailkatzea da gauza bat eta birziklatzea da beste bat, bai. Europa kalitatea eskatzen ari da, ez kantitatea, kalitatea behar dugu, ez? Eta orduan nik gogoratzen dut aspaldi nola usurbilen bizitain eta esaten ziguten. Ezke usurbilekoak ez dakiz egiten duten urnietara plastikoak eraman eta garbiegi daude. Nola tesatekoa egiten zuten, eta egiten dute, orduan hondakin guztiak ez, plastikozkoak, ontzi horinak supergarbi eta urnietako EQMS-eko planta esaten zin, atzeraka bueltatzen zin, hau ez imposible da, ez dakiz egin duzuen, baina ordainduen behar ziren diru asko, bueltan oso ondo egiten zutelako, ez? Kalitate handiko materialak nahi ditugu. Ez dago birziklatzeirik kalitate txarrik badago, bai, eta udal eta mankomunitateek datu eta trazabilitate sistema sendoa behar dute, hori behar dugu, bai. Horretarako baliabideak behar ditugu, bai, eta hori guztia irauli egin behar da. Bai, Orkatzeko oso ondo azaldu digu, bere lehengo aurkezpenean, probintziaka datuak oraindik lan eta udaletxeetan sartzen bagara, zailtasunak dituzte, trazabilitate hori, ez, ordenagailuan sartu eta milaka karpeta topatze ditugu, horiek ordenatu egin behar, bai, lagundu egin behar diegu horretan.
Eta hurren urtetan gerta daiteke tasak jaisten ikusiko ditugula, metodologia berriak zorrotzagoak izango ditugulako. Alia, gaur egun birziklatutzat jotzen duguna, agian hemendik urte batzuta da, ez da birziklagarria. Bai, eta orduan, alegia, ez da gauzak ondo egiten ari garela, ez gaude ondo egiten, hobetu behar dugu, baina kontua da, araua agian zorrotzagoa izango dela, hemendik urte gutxitara, eta hortaz ditugun tasak gaur egun ezin garela konformatu, baizik eta hobetu dezakegula, ez? Bueno, hau da ereitako referentzia bibliografikoak, eta eskerrik asko, guztiei. Bueno, eskerrik asko, Dani, ez dakit hemen inork galderarik gordeote duen berak hitz egiten egondan batutxo honetan. Nik badaukat bat, askotan galdetzen jatena eta erantzunik ez daukatena, ez? Badauzkagu legeak, demagun, 175 birziklatu behar dugu 2025-erako. Ez da gertatzen da, ez badugu egiten. Dakigu, zein dira ondorioak, ezarrita daude ondorioiek. Bai, legalki ez baduzu ordaintzen aukera dago administrazioak zigortzeko aukera dauka, eta isunak oso handiak izan daitezke. Bai, gaina normalean ez ditugu ezagutu horrelako isunik, porque ze pasatzen da, administrazio bat, demagun Eusko Jaurlaritza foru aldundia zigortzea, edo foru aldundia udaletxe bat zigortzea, ez da aurrikusten. Zergatik ez, porque administrazio bera denean, dirua leku batetik bestera pasatzea ez dauka zentzu handirik, ez? Eta orduan hori, normalean nik behintzat ez dut asko ikusi. Baina Europa bai, ez kasu honetan bai, Europa bai eto erraitek eta estatu mailan ez badu betetzen, orduan Europak bai zentzu horretan isunak eta isun handiak jartzen ari da. Tokiko erakundeak, bai, alegia hemen gertuko erakundeen arteko nik uste politika gehiago da babestu, baliabideak eman, erreztu, bai, eta ez da horren beste zigorraren bidetik juten, baizik eta laguntzaren bidetik juten da. Baina erramienta hori egon badago. Beste galdera bat izan beharko itzateke ez, legea betetzeko dago, ez? Eta, alegia, ni Gasteizera voltatuko naiz orain, eta Gasteizko hiribidetik sartuko naiz kotxearekin noa, eta ez dut zeharkatuko 200 kilometro orduko abiaduran. Zergatik ez dut zeharkatuko? Porque debekatuta dago. Debekatuta dago eta arriskutsua da gainera, ez? Orduan, ze pasatzen da, udaletxe bate demagu edo herri edo demagun probintzia bat, ez, etengabe ingurumen datuak eta mugak zeharkatzen baditu, edo birziklapen ratioak ez baditu betetzen, etengabe urtetan zehar, ari da ingurumen legea urratzen, ez? Eta, bueno, hor ere, alegia, niri isuna jartzen baiate, orduan konparatiboki, agravio konparatibo bat ikusten dut hor, ez? Porque niretzako bai, badago, nik bete behar batzuk baditut, baina ematen du hemen, ez da gola danontzako, edo beste irakurketa bat ere egin genezake, porque datuen arabera, lautik bat Gasteizen ondo birziklatzen dute. Horrek zezan nahi du. Ni bizi naizen etxean, goikoak ez duela gauzak ondo egiten, bekoak ez dituela ondo egiten, eta nire ondokoak ez dituela gauzak ondo egiten. Baina guztiok ordaintzen dugu zabortaza berdina, eta zabortaza hori gainera asko igo da, ez? Eta orduan hor ere, konparatiboki, nik ikusten duana da agrabio bat, ez? Alegia, arazo bat dago hor. Ni, erantzunkizun bat hartzen dut, baina zabortaza berdina ordainduen behar dut, ez? Eta hortaz, nik uste dut mekanismoak jarri behar ditugula, ez? Jendeari ohartarazteko egiten duena txarto dagoela, eta agian ordainduen behar duela pixka jo. Bai, Gasteizen 200 kilometroko abiaduran eta sartzen gehi rotonda dauzkazula. Pauso batetik bestera. Eta agian rotonda horiek falta zaizkigu, ez? Hondakinen gaia, mugak beretakoak izan daitezkela, tasen bidez edo beste... Metafora hona bai. Zakit inor galderai badaukan hemen, sortze zaion. Eta gero beste bat, ni badaukat.
Eta da, faltan bota dut legetako bat da, edo aipamenetakoa da, Espainiko hondakinen legeak berak esaten duela, gauzak egiteko, ondo egiteko moduak, edo bilketari dagokionez bintzat, badaudela modu egokiak eta modu desegokiak, ez? Eta nola esan duzu, fantasien... Pentsamendu magikoa edo, Pentsamendu magikotik, pentsamendu... Sistemikorako salto hortan, baldin badakigu, eta legeak berak esate baldin badu, hondakinak biltzeko bi modu eraginkor gaudela, bat, aipatzen dut, azpimarratzen du, atezateko bilketa, eta bestea edukiontzien bidez egiten bada, behintzat errefusata organikoa itxita egon behar dutela, esate baldin badu, hori ez egitea, osea, pentsamentu magikoan bizitzea den, esatea, bueno, pedagogiaren bidez lortuko dugu, ez, ja baldin badakigu, errefusata organikoa itxita egon behar dutela, edo, mesedez, horren aurretik atezatekoa ezarri behar dela, zergatik ez da ezartzen, ez? Bueno, hori aspalditik dakigu, orkatzek ondo azaldu denez, Gipuzkoa laborategi bat izan zen, aurreko hamarkadan, eta sistema guztiak ikusi egin dituen ezarrita, ez? Eta hori gaur egun ere hemen Araban ikusten ari gara, izan ere baditugu, eta guk hondakinen behatokian ondo jasota daukagu hori, nola, ez da gauza bera, kontenedore edo edukiontzi handi eta irekia izatea, kontenedore edukiontzi handi, baina txiparekin izatea, alegia erdi mailako itxidura bat izatea, ez da gauza bera, atezatekoa izatea, guk horiek guztiak Araban baditugu, eta gainera ere badaukagu pneumatikaren bidezko bilketa sistema sarria. Eta orduan hor, abaniko izugarrian daukagu Araban, eta datuek adierazten digutena da, eta berriro ere esaten dut, hoia da pentsamendu zientifikoa. Zuk argudiatzeko, beste norbaiten aurrean argudiatzeko evidentzietan oinarritu behar zara. Eta evidentziak datuetatik etortzen zaizkigu. Gu datuak eskuratu, datu horiek interpretazio egokia ematen maiezu, orduan evidentzia bihurtzen dira. Eta evidentzien aurrean, egiosteak, edo pentsamendu magikoa ez du balio. Ez du balio. Eta orduan datuek adierazten digutena, bai Gipuzkoan, bai Araban, eta bai mundu mailan ere da zenbat eta zorrotzagoa izan hondakin bilketarekin, orduan eta bilketa selektiboagoa izaten da. Alegia, hor ikusi duguna da, edukiontzi irekia, datu txarrak emate dituela, txiparekin datuak asko hobetzen direla, atezatekoarekin datuak asko hobetzen direla, eta bilketa sistema pneumatikoarekin hemen Araban ikusi duguna da oso teknologia ona ematen zula bere garaia, baina datuak oso txarrak direla. Eta hori dira guk ditugun evidentziak modu objektibo batetik abiatuta. Eta orduan sistema bi ditugu, nola betezeko edo nik esango nuke ikuspegi bi saldu izan direla azkenengo hamarkadetan, ez? Bat da, utzi hemen zure hondakinak guk tratatuko ditugu. Eta orduan hor bukaerako tratamenduak ikuste ditugu, tratamendu finalistak, eta dana nola baiteko saku berean sartzen da, eta teknologikoki lortuko dugu hori banatzea. Nik uste dute bide horrek ez dituela emaitza onak erakutsi, eta Europa mailan ikusten ari garena, ez nago hitz egiten bakarrik Euskadi buruz, hitz egiten ari ez Europa mailan, holako bukaerako alternatiba edo bide horiek alboratzen ari dira, eta ikusten ari garena da tokian tokiko bilketa sistema adaptatuak jendeari, kulturari, izateko moduari, adaptatu egiten direnak, maila txikian, horiek benetan emaitza onak ematen ari direla. Egia da, agian diru gehiago balio dutela, batzuetan, baina gero egia da, retornoa ere handiagoa dela. Eta hortaz, neurketa horiek ere inbarko ditugu, eta evidentzia horietatik ere abiatuta, nik uste adieraziko dugula bide horiek ere egokia direla, ez? Iazki, ez dakiter online zaudetenok, galderarik badaukazuen eta niri egiteko. Entzute zait? Entzute zait?
Vale, hemen galdetzen dute, pixka lotzati dauzkagu gaur, eta galdetzen dute aber zer dan pneumatika bidezko bilketa. Bai, Eskerrik asko. bilketakoa da Gasteizko hiriburuan, hemen Araban Laudion ere, eta Aguraingo herrian daukagun bilketa sistema mota bat. Bilketa sistema honek egiten duena da, hirian zehar tutuak soterratzen ditu, eta auzoka edo kaleka zuk buzoi batzu dituzu, eta buzoi horiek izan daitezke demagun, gaur egun adibidez Gasteizen dakaguna da, nire auzoan zehazki dakaguna da, buzoi batetatik hondakin arinak edo ontzi arinak jasoko genituzke, eta beste buzoitik materia organikoa jasoko genuke, ez? Ze pasatzen da, buzoietatik, plantatik botoia sakatu, eta ontzi arinak tutura erori, eta gero plantatik motore batzuk sakatu eta motore horiek zurrupatu egiten dute, haize korronte bat sortzen dute eta erakarri egiten dute. Eta hortaz horre saihesten duguna da, kamioien erabilera auzotik, eta dana oso garbia ematen du, eta dana soterratuta dagoenez hondakinik ez dugu ikusten, baina berriro ere esaten dute, hondakinak gaur egun baliabideak dira eta erakutsi nahi ditugu, ez? Eta ze pasatzen da sistema honekin, sistema honek adierazten diguna, edo datuek adierazten digutena berriro ere da, teknologia honek nolatutua berdina den, askotan bi frakzioak, ez da aldi berera doaztela, bestelaka nahaztu ingo liateke, baina bai, zentralak ez dauka indar nahikoa antza, eta orduan bidetik frakzioaren zati bat, gelditu egiten da, eta urrengo frakzioa eskuratzen duzunean ontzi arinak, orduan materia organikoa, hor geldituan materia organikoakin kontaminatu egiten da, eta hortaz plantara heltzen dan ontzi arinen frakzioa, bakoitzak gure etxean modu eskizituan banatu izan duguna, hor tutuan zehar kutsatu egiten da eta apurtu egiten da. Eta hortaz bere izaera eta kalitatea, gogoratu kalitatea oso garrantzitsua dela, jaitsi egiten da. Ulertzen duzu, gauza bera, kontrakora, materia organikoa ere zurrupatzen duenean, hor gelditu izan diren hondakin ontziekin kutsatu egiten da, eta gainera apurtu egiten da, materia organikoa oso auskorra da, eta orduan oso ondo tratatu behar da, gero nego konposta ditu. Eta orduan ze pasatzen da, lortzen duten materia organikoa, inpropio espurutasun maila altua dakala, eta gainera ja oso birrinduta gola, eta konposta geon bat egiteko, aleia konposta, bere etxean egin duen pertsona bateke, zer den, eta hori ikusiko bazen dute, argi izango zenukete horrek ez daukala. Orduan ikusten duguna da, bai hiri hauetan behintzat sistema honekin lortzen ditugun datuak ez direla datu onargarriak momentuz. Mi esker, Dani, txalo bero bat, nik uste oso. Jardunaldiaren erdigunera iritsi gara eta hirugarren hizlari agurtu behar dugu. Altxa mesedez, bera Iker Alejo da. Gaur gu hemen egotearen arrazoi nagusietako bat. Asko eskertze dizut jardunaldi hau antolatzen lagundu diazulako, eta pixkat argi hori ez, zer egin genezaken da nondik nora jo genezaken. Bera Iker Alejo da, esan duan bezala, eta ingurumen aholkularia eta Arabako hondakinen behatokiko koordinatzaile teknikoa da. Esan digu, hondakinen gaiarekiko interesa kasualitatez sortu zitzaiola. Bapatean, gai horrekin zerikusia zuen lanpostu batean aritzea egokitu zitzaiolako. Eskerrak kasualitatez izan zen, ze Iker ezagutzen dugunok ondo dakigulako hondakinen gaiak zein arduratuta daukan. Hondakinen sailkatzetasen kalkulak hondakinen kudeaketan duen eraginaz galdegin da, kudeaketa bera moldatzeko balio dezakeela esan digu besteak beste. Iker Alejori ondoko galdera erantzuten saiatzeko eskatu diogu. Zein da zure ustez hondakinen sailkatzen tasen kalkulua egiteko erabili beharko genuken metodologiarik egokiena, eta zertan datzan kalkulo bateratua izatearen garrantziak. Haupa Iker, ongi etorri hobeki jardunaldietara eta ni esker gaur gurekin egotean. Mila esker, gonbidetxagatik, barkatu nire euskaragatik, normalean ez dut hitz egiten euskaraz, baina, saietuko naiz.
bueno, hemen dago. Beno, hondakinen sailkate tasak metodologia ez da hain zaila, baina normalean legetik atera behar ditugu kalkuloak, eta badaude Europako dokumentu tekniko batzuk laguntzeko. Eta horregatik, hemen Araban egiten dituguna da hori, dokumentu horiek erabili eta kitxo. Ez da hain zaila. Baina normalean, hondakinen sailkatze tasak politikaki zaila da saltzea, batez ere normalean ondo ez egiten dugulako, eta normalean datuak agertzea ez da erraza politikarei. Eta horregatik badago zehozeran eskutatzeko edo ez esateko. Zehozer. Lehenik hasiko naiz Arabako hiri hondakinen behatokiari buruz zehozer azaltzeko, eta gero ja kontabilitatearekin ja sartuko naiz. Eta hondakinen behatokia, Arabako hondakin behatokia, 12 lagun gara, gutxi gora bera, eta txosten batzuk egiten ditugu, horkiz ja esan duen bezala. Eta hemen sartuta dago inventarioa. Nahi baduzue, hemen daukazue QR kodea han sartzeko eta txosten guztiak ikusteko. Eta gainera, inpropioak, aipatu behar dute inpropioari buruz zehozer, karakterizazio txostenetan daude, baina inventarioan ez. Agian sartu behar dugu beste txostenetan. Gure legea, erreferentziako legea da 7/2022, eta han agertzen da dena, ja Danik esan duen bezala, eta garrantzitsuena da. Bilketa berezia eta birziklopena ez da gauza bera. Eta normalean txosten batzuk edo esaten dute edo agian berrietan edo esaten dute gauza bera dela. Eta hori oso garrantzitsua desberdinatzea. Etxeko hondakinak eta udal hondakinak ere ez da gauza bera. Hor Danik ez du oso ondo azaldu, baina naiz eta hau oso arraro da, izena berez justo kontrakoa ematen du. Etxeko hondakinak dira etxea sortzen diren hondakinak, eta udal hondakinak dira kontatu behar dutenak. Justo uste dut alderantziz jarriko nuke. Etxeko hondakinak dira, adibidez, obretan azartzen dituzten hondakinak, etxeko hondakinak, baina gero ez dugu kontatu behar. Inventarioetan ez dago RCD edo hori sartu behar. Barkatu. Hemen daukagu frakzioiak. Frakzio hauek non ateratzen dira, legetik eta dokumento teknikotik. Hondakin nahaztuak, errefusa normalean esaten dugu, baina gero sartuko nahi zaunikin, sukaldeko olioa, ontzi harinak, volumen handikoak, force, hau da gaztelinezko hitzak, da fracción orgánica recogida separadamente, fogo, fracción orgánica gestionada en origen, hori da kompostajea, inausketa, beira, papera, oial hondakinak, RAES, edo elektrikoki hondakinak, zura beste batzuk eta arriskutsuak. Etxeko produktu arriskutsuak, adibidez liziba edo marrazkiak edo horiak.
Eta hemen jarri nahi dut, hau, errefusa. Berez da errefusa, ezin dugu birziklatu han dauden guztia. Errefusa beraz da, ez da. Normalean, hondakin nahastuak dira. Karakterizituetan ikusten ditugu, frakzio honetan, birziklatze gai dezakegu gauza batzuk. Beraz, agian, etorkizunean, errefusa izango da. Bai, adibidez, pañalak edo konpresak edo gauza horiek, baina momentuz, badaude edozein hondakinak eta birziklatu dezakegu gauza batzuk. Beraz, errefusa beraz, hitz hori ez da oso zintzoa frakzio horietako. Beste gauza bat, hemen, fogo hori, etxo edo auzo konpostajea. Kalkulatu behar dugu, esan dugun bezala, ezin dugu neurtu. Normalean ezin duzu neurtu etxe konposta edo auzo konposta. Beraz, nola kalkulatzen dugu? Estimatzen dugu. Araban, badaukagu metodologia bat, hori, neurtu behar dugu, zenbat aldiz betetzen dugu konpostadoreak. Eta horiekin, estimatzen dugu zenbat kilo sartu dugu, takitxo. Hori da metodologia bat da. Agian badago, legean, metodologia bat, baina oso zaila da. Eta legeak esaten du, neurtu behar dugu, zenbat organikoa dago hondakin nahastuak, leku batean etxe konposta ez daudenean. Eta gero, etxe konposta daudenen lekutan, neurtu ere organikoa. Eta hori. Baina hori lortzeko leku berdinak izan behar dira. Biztanle berdinak, beste sistema berdinak eduki behar ditu. Beraz, nire ustez hori pentsamendu magikoa bat da. Beno, eta hondakinen sorkuntza zer den, zen eta hemen daukagu frakzioiak, baina nola neurtu behar dugu horiek. Hondakinen sorkuntza gehitu behar dugu, nahaztuta biltzen duguna eta bereizita biltzen duguna. Eta horrekin hondakinen sorkuntza aukeratzen dugu edo lortzen dugu. Beraz, hau oso garrantzitsua. Eta nola jakin dakigu zer dago han hondakinen egiztean? Karakterizazioaren bidez. Eta hondakinen bereizita bilduta, dena neurtu behar dugu, eta dena sartu behar dugu gure kalkuluketan. Edukontziak, atesateko bilketa, garbiguneak, puntu berde mugikorra, bilduma osagarria, bilduma pribatua. Eta normalean galdetzen dute. Garbiguneko hondakinak sartu behar ditugu? Bai, zergatik ez? Hemen adibidez, bilduma osagarria, bilduma pribatua agian da zaiena. Zen eta datu horiek normalean udalak ez dauka. Baina, Arabako Foru Aldundia, hori, galdetzen du, eta, normalean zeo zer aurkitzen ditugu. Adibidez, elektroniko tresnak, frakzioekin, Euskal Jaurlaritzak
jalartziakekin harremanetan jartzen ditugu, datu horiek jasotzeko. Eta normalean, euneko, erdia, tona erdia, pribatuetan, pribatuen bidez jasotzen dituzte, eta datu hori galtzea oso txarto da. Eta gainera, kendu behar dugu materiala desegokiak, inpropio horiek. Frakzioi guztietan inpropioak daude. Iaia guztietan, zeo zer kendu behar ditugu. Euneko bata, bosta, baina zeo zer kendu behar dugu. Eta endakin, nahasian bilduta, refusa hori, neurtu behar ditugu, hori, zer dagoan birziklatzeko. Eta hori egiteko, karakterizazioak egin behar dugu. Eta karakterizazioak oso garrantzitsuak dira, baina oso garestiak ere. Eta horregatik normalean ez dugu egiten maiz. Hemengo karakterizazioa, dira 2023koa, aurten beste bat egin dugu Araban, baina oraindik ez daukagu datuak kaleratu. Ez dugu kaleratu datuak. Eta, esan dugun bezala, hori, bihondakinak dira gehiena. Eta bakarrik euneko 14 dira berez errefusa. Hau bai da, errefusa. Datu horiekin, egin dezakegu taula hau, da bilketa bereiziaren taula. Grisan dagoen zatia da nahasketan dagoen hondakinak. Eta berdean, hori, bilketa bereiziarena. Eta ikusten duzuen bezala, hori, beste batzuk, hau da, hondaki batzukean nahaztuta, baina sartuko naiz besteekin. Force, hori, organikoa, batez ere Araban, gehiena dago bilketa nahaztuarenan. Eta, beste batzuk, adibidez papera, euneko 30 badago ere nahaztuta eta ez dago edukontzi urdinetan. Baina, hau ikusten duzu. Eta hondakinen sorkuntza orokorrean hemen daukago. Hemen gehitu dugu zer dago nahaztuta, edukontzi grisan, eta gero beste lekutan. Bai edukontzi berean, arduina edo horietan, eta garbigunetik jatzen ditugun hondakinak. Eta hemen daukagu, bi hondakinak, papera, ontziak, beira, beste batzuk, frakzioi batzuk daudelako, eta hondarrak, hau da, errefusa. Berez errefusa dena. Eta hau da, Araban gertatzen dena. Hau da sorkuntza, eta hau da bilketa. Ikuste dugu, momentuz ez dugu egiten oso ondo. Edo, badago. Frakzioi hauek hemen zaututa daude. Bakarrik euneko 8 agertu behar da, baina momentuz, denetarik dago han. Horregatik, ez naiz gustatzen errefusa deitzea. Eta ez da errefusa, denetarik dagoan sartuta. Tratamenduak legez, 2 motako tratamenduak daude. Balorizatzea edo ezabatzea. Ez dago beste bat. Eta horregatik, normalean, definizio hau erabiltzen dute pixka bat trampa egiteko. Baloritzatzea, edo hori, izurketa gutxi daukanez, baina dena
Balorizazio energetikoa bidaltzen baduzu, bai, balorizatzea da. Baina ez dugu nahaztu balorizatzea edo birziklatzea. Ez da gauza bera. Eta, bueno, noizean behin erabiltzen dute halako nahazketa. Eta, bueno, han, ja danik esan du, baina hori, balorizatzearen barnean dago berri baltzeko prestatzea, birziklatzea, konpostajeare, eta balorizazio energetikoa. Eta horregatik, ez dugu nahaztu behar. Eta gainera, ez da gauza bera, balorizazioa energetikoa eta erraisketa. Erraisketa da ezabatzea. Osa, hemendik kendu eta kitxo. Balorizazioa energetikoa izateko, egia izan behar da, hori, energia hori berrezkoturo behar duzu. Bestela da, hori, bota nontzen behin eta zua eman, eta kitxo. Komplikatsuagoa, baina iaia hori da. Hemen dago. Eta nola neurtu behar dugu birziklatzea? Birziklatze prozesuan sartzen diren materialak. Horregatik ez da bakarrik jaso. Eta gero, bidali behar duzu planta batera zeo zer egiteko material horiekin. Eta normalean galerak daude. Eta horregatik ezin dugu, dena, bueno, bakarrik dago organiko frakzioekin. Zen eta konpostajea, bai da prozesu superona. Da oso ez dago galerak. Legez, hori, neurtzeko, konpostajea da, frakzio organika dena kontatu behar dugu birziklazean, konpostajean. Ez dugu kendu ezer, impropioak izan ezik. Eta, bueno, hau ja ikusita daukagu, lehen ikusi dugu, prebentzio eta hemen, horregatik, tratamendu horiek, gero, hondakinen hierarkia ekin lotura daude. Eta azkenean, inventarioetan, gure ustez, jarri behar dugu zer gertatzen dira, hondakinen gutian, eta hondakinen hierarkiaren tratamenduak jarri behar ditugu argi ikusteko zer gertatzen den hondakinekin. Tratamenduak. Hemen taula horiekin, esan nahi dut, zer gertatzen den frakzio guztiekin. Ez da batere zaila, erraza, barkatu, taula hau egitea. Eta, adibidez, hemen daukagu, hondakin nahazteak, errefusa hori. Hori nahiko argi dago, eta hemen daukagu TMB planta eta gero gardelegi, eta bi instalazio horiek, azpiegitura horiek, publikoak dira. Eta datuak nahiko erraza aukeratzen dugu edo ikusten dugu. Baina adibidez, paperekin badaukagu zer gertatzen den lehenengo plantan. Paper guztia bidaltzen dugu planta batean, han kentzen dute dituzte impropioak, eta gero bidaltzen dute 11 lekutan. Eta han ja ezin dugu jarraitu bide osoa. Baina legez, apuntatu behar dugu bakarrik hori, lehenengo pausua. Ez da bizi ziklo osoa, edo ziklo de vida, ez da tekit nola zen gutxi gora bera. Baina, bueno, ja, birziklatze planta batera, ja, joaten bada, ja, neurtzen du, eta ja, han bukatzen da gure lana. Eta ez da erraza. Baina, bueno, purka-purka lortzen dugu datu hauek,
agian urtero ez dugu aurkitzen datuak, baina, bueno, ez da aurtengo datua, baina pasaden urteko datua ez da izango hain ezberdina. Eta erabiltzen dugu datu hauek zeo zer jakiteko. Vale. Vamos a ver. Eta bukatzeko, inventarioa bukatzeko, hori, grafiko hau egiten dugu. Zer gertatzen da, hori, gure hondakinen guztiekin. Eta horiekin, pues eso, hau daukagu, no? Ezabaketa, hemen daukagu birziklatpena, balorazio energetikoa, prebentzioa neurtzen, nola neurtu dezakegu prebentzioa? Ezin dugu. Osea, baina, konparatu behar dugu aurreko urteko sorkuntza eta aurtengo sorkuntza. Eta, bueno, igo bada, ez dugu prebentzitu. Eta jaso, hori da kalkuloa, baina, bueno, zeo zer kalkulatzeko. Ezin dugu neurtu, beraz, aurreko urtearekin konparatu behar dugu. Eta masa galera, hemen badago tratamendu arraro bat. Ez da tratamendu, beraz. Eta gainera, hierarkian ez da agertzen masa galera. Baina TMB-etan ura galtzen da, eta TMB-a ez da tratamendu finala. Eta neurtu behar dugu zer gertatzen den hondakinekin. Eta horregatik, masa galera han jarri behar dugu zeo zer kontrolatzeko. Adibidez, organikoekin, masa galera gertatzen da konpostaje prozesuetan. Baina hori ja, prozesu osoa, tratamendu finala da. Eta ez dugu masa galera neurtu behar. Legez, hau da, ez da kriterio teknikokiz, baita legez egin behar duguna. Eta masa galera hori, han batzutan trampak egiten dituzte masa galera horiekin. Adibidez, kentzen dute dena, 100%, eta hau kentzen badugu, hau igoko da. Eta bidez, hori trampa bat da. Edo, batzutan, edo leku, bueno, ez dut noiz izango, baina leku batean entzun dut masa galera hori birziklatxaz hartzen dutela. Zen eta hori ur ziklotan sartzen duena ura, eta baina hori ja trampas al solitario. Baina, bueno, denetarik dago. Azkenean, birziklatxe tasa igotzea nahi dute eta, bueno, trampekin egin dezakezu. Eta, bueno, orain bukatu dut azalpena, baina badaukat eredu bat, hemengo eredu bat, Donemilagako datuekin, metodologia hau nola erabiltzeko. Eta, bueno, jartzen baduzu, mesedez, hemen daude Donemilagako, bai, hobe. Da, pasaden urteko datuak, bale? Eta hemen dako, bilketa, biztanle, kilogramo biztanle urtea, errefusa, hori, bilketa berizia eta birziklatzea. Hau, datu hauek inventarioetan karretuta dago. Eta nola egiten dugu kalkuluak. Guazen bilketa hemen dago, hau txikitu mesedez, hemen dago Lautadako taula osoa, municipio guztiak. Hemen daukagu. Gaztelaniaz dago, baina, errefusa,
errefusa pneumatikaz, hau da hondartzeko errefusa. Bueno, badaukagu hondartzak lautadan, Han. Limpieza diaria eta pribatua. Gero, olioa, garbigunetik, puntu berdetik, eta denetarik, apuntatzen dugu. Hemen daukagu Dolemillageiko datuak. Agian batzuk ez daude. Adibidez, pneumatika, hemen ez daukagu, zorionez. Eta, baina, badago, agurainen, bai, badago. Eta, datu guztiekin, azkenean badaukagu hori, datu orokorra. Tratamendua, badaukagu hori, aurreko taula hori, tratamenduaren taula, naiz eta oso zaila da lortzea, baina, azkenean daukagu zeo zer jartzeko. Eta honekin, adibidez, olioa, reutilizazio, birziklatzea, 110%, valorizazio energetika, 185%. Hau erabiltzen dute, batez ere, ergaitzak egiteko. Eta horregatik, hori da. Papera, hemen dago birziklatzen dutena, eta hau da, bertido, da, impropioak. 103%. Honekin, tasa, badaukagu datu guztiak, tratamendu guztiak, eta, egiten dugu, bider hau, azkenean, badaukagu, ze tratamenduak daukagu. Hemen erabili dut bakarrik birziklatzea eta berri beraltzeko prestamendua. Eta azkenean, badaukagu hemen 151% birziklatzen tasa. Ulertzen da, ez da? Galderaren bat badaukazu esan. Eta papera, eta, itxoin pizka bat, aurrera, tasaren, hau da municipio osoaren tasa. Eta da, frakzio guztien neurria. Baina, zer gertatzen da batez ere frakzioi batekin egiteko? Paperekin. Birziklatzen dugu paper guztia edo ez? Hau nahiko zailagoa da. Bai, erantzuna erraza da, beti ez. Baina zenbat. Da, guazen papera. Nola neurtu ezakegu, handitu hori da. Papera, kale ontzian, kale badago, hau. Gero garbigunea, hemen ez dago garbigunerik, baina, egongo abritz, sartuko. Osagarriak, hau da, pribatuen hori bilketak. Errefusetik, errefusean ikusi dugu, karakterizazioan, papera dago han sartuta. Beraz, neurtu eta gehitu behar dugu. Hau da, papera, hemen, ateratzen diren papera. Hori da. Hemen papera errefusa, karakterizazioa, datu hau, hemendik ateratzen da. Eta gero, zenbat birziklatzen dugu? Kale ontziatik 197, garbigunetik ez, osagarria hori pribatuak ematen digute bakarrik datua, birziklazio datua, beraz, da 100%. Eta errefusetik bakarrik, hemendik, 12 tonetik, bakarrik 500 kilo. Ia ez. Baina, sartu behar dugu. TMB plantetan ateratzen dituzte hondakin horiek eta bidaltzen dituzte birziklatzera. Eta azkenean, daukagu, sorkuntza,
31 tona. Biziklatzea, 18, hori handaukagu, datua. Eta hau egin dezakegu, frakzioi guztiekin. Zaila da. Eta normalean, inventarioan egiten dugu bakarrik frakzioi garrantzitsuenak. Papera, beira, ontsi harinak, eta organikoakin. Eta honikin nahikoa da. Eta hori da kalkulua. Eta orain galderak. Oso bereziki egiteko alegin estu horrengatik, asko eskertzen da. Asko eskertzen da. Urduri jartzen naiz. Bueno, ya está, ya pasa. Asko. Bueno, hemendik aurrera gehiago. Ja, demostratu duzu egin dezakezu, eta beraz, hemendik aurrera euskara gehiago eta askotan erabiltzeko moduan zaude. Ez dakit galderarik baute daukazuen, azaldu duen guztiontan, alderaketaren bat, zuek egiten dezuenarekin alderatuta, edo zerbait interesgarria ikusi dezuena, azpimarran jarriko zenuketena. Ni gelditzen naiz, errefusa dela inpropiak dituen edukiontzia handiena. Osea, inpropiorik gehien duen edukiontzia. Ez dakitola, hobeto... Gustatzen zaizure, bai. Beraz, errefusa da, inpropio gehien dituen edukiontzia. Eta etxean, ez dakit, hola, kinukari gara hemen, etxean zer? Galdetzen dute, ea tabla eskuragarri egongo da estelekoa, bueno, gero udalerrietan erabilea izateko. Bai, bueno, entzuten ez zaizuenez etxean, esaten guztia egongo da eskuragarri, webgunean jarriko da gaurko saioa osorik, webgunean jarriko dira aurkezpen guztiak, webgunean jarriko dira danik bibliografia ere eman digu eta bibliografia hori egongo da. Beste ere eskartuko nizuek edo linkak edo egin dezuen aurkezpenarekin lotura daukan beste informaziorik gehigarririk jartzen den hori ere egongo da. Hitzaldiak osorik, hitzaldiak banaka, jartzen ditugu dena aldanda eskuragarrien, eta izena eman dezuen guztioi dena prest dagoenean, bidaliko zaizue nun topatu dezakezuen guzti hau. Bueno, ilazkiri sarrera emango diogu, alba da edo nahiago dezue hemendik egitea. Saiatuko gara ilazkiekin, haupa ilazki. Kaixo Gorka, Maialeni paso ematen hainitzaion, baina ez du aktibatzen audioa, esaten nahi zen, galdetzen nahi zen, bilduma osagarriaren atalean komertzio edo poligonoetako enpresak dauden bereiztuta eta kontabilizatuta, hori galdetzen zuen. Eskerrik asko. Zuri. Galdera ona da. Normalean, komertzioko flujo hori nahaztuta dago etxeko flugekin, eta hori sartuta dago eta kitxo. Bereizi egiten dutenean, sartzen ditugu komertziala horiek sartzen ditugu. Baina, gero, poligonoetan, han mugan gaude. Legez, esaten dute, asimilables. Baina hori, berdinezkoak edo aleko zeo zer. Baina ez du esaten oso argi. Eta, bueno, dokumento tekniko batean, agertzen da, adibidez, hori, kantitate handiak ez dira berdinak edo. Eta gainera, esaten du, Europako dokumento batean, zentro komerzial erraldoi bateko hondakinak ez dira etxeko antzekoak. Baina zer da zentro komerzial erraldoi bat? Eroski bat edo, ez dakit, artea hori...
ez dago oso argi. Eta nire ustez, hori da, nire ustez, nik ez nuke sartuko poligonoeko hondakinak. Batez ere, agian, ez dago zure esku, zer agertzen den enpresako tik, eta zertarako sartuko duzu zure kalkuluetan. Baina agian badaukazuan zeo zer egiteko, edo zure eskuz badago, hor dago nire ustez zer egingo nuke nik. Hor gertatzen da, kasu hainbat herritan, atezateko bilketa egiten zaiela komertzioei, eta horregatik aparte identifikatu ahal izango dira beraien zenbakiak, ez? Oso argi baldin badaukazu, sartu edo sartu, baina oso ondo identifikatuta. Baina dena batera, hori, hartzen baduzu, hori... Industriaren ere askotan aparteko bilketa, aparteko kamioi bat, aparteko bilketa egiten da, eta horrek ahalbidetuko du ala egiten denean zenbakiak bereizial izatea, ez? Bakoitzetik eratorritako horren arabera. Nik ez nuke sartuko, adibidez, Bizkaian eta Gipuzkoan batzutan agertzen da pilo papera, eta bete datuetan. Eta nik ez nuke jarriko, batez ere hori poligonoko papera da. Ez que nabaritzen da. Gero biztanletik, ez que nabaritzen da, hori ez da etxeko papera. Hori ez dela etxeko papera. Ja, datuak desitxuratzen dituztela, ez? Hori da. Bai, Jon. Mila esker, eta horkatz eta da niri bai, asko eskertzen da, horrelako pentsamendu magikotik sistemikora etortzea. Nik hiru galderatxo edo, TMB-tik nola ematen dituzten datuak, nola kalkulatzen dituzten, masa galera, hori pixkate esplikatu ahal bazenu. Eta gero, refusatalean, askotan ateratzen zaigu, horkatzekin ere beste batzuetan ere, pixkatea argitzean kale garbiketa atala, ez, hori non sartu ere bai. Eta, printzipalki, bizarlantza horiek. Jarri behar dezakezu Excela? Bilketa. Hemen daukagu denetarik han sartuta hori, errefusa edo nasketa. Eta limpieza diarea han sartuta dago. Berez, normalean, han sartzen dugu. Eta legez, han sartu behar dugu. Ler zenbakiekin, el Listado Europeo de Residuos, zenbakia han sartuta dago. Baina, behin egin genuen karitazio bat, eta gehiena zen organikoa. Osoak eta... Baina, nahaztuta zegoen, hori, ontxiekin edo... harriekin, denetarik. Eta horregatik, normalean ez dugu erabiltzen kompostajea egiteko edo. Eta normalean, han dago. Eta galera TMB-an hori oso erraza da. Zenbat tona sartu, zenbat tona atera. Bestea da galera. Ez da oso, ezin duzu neurtu ura han, evaporetxe. Eta horrela egiten dugu. Beste galdera bat? Galdera bat. Bai. Pasa paizut. Industrigunena ez dakit kontabilizatu berdan hemen, bai edo ez. Baina udal batei badagokiola industrigunean ere eragitea, funtsezkoa da. Izan ere, gaikako bilketa eraginkor batekin
etxeetatik sortzen den errefus kopurua eragin dezakezu, baina kopurua kilo biztanleko oso gutxi da. Aldiz, industriak sortzen duen errefus kopurua ikeragarria da orduan. Ez dakit, gaikako bilketa datu hauetan, zerrenda horretan gehitu erdan, baina udaletatik eragin genezakela eta eragin behar degula oso garbia da. Baina esperientziagatik, Baina gauza bat dago. Barkatu, presentazioa jar dezakezu? A ber, itxoin pizkat. Hemen dago koska. Etxeko hondakinak udala jaso behar dituen hondakinak. Eta udal hondakinak etxea ateratzen dira eta gainera neurtu behar dugu helbururako. Objektiboak lortzeko neurtu behar dugu bakarrik udal hondakinak. Eta han sartuta daude etxeko hondakinak eta ez poligonoko hondakinak. Eta horregatik, ez da, gero zuk egin behar duzu bilketa osoa eta neurtu behar duzu bilketa osoa, baina objektiboak lortzeko ez duzu neurtu behar horik poligonoko hondakinak. Ulertzen duzu? Osea, ulertzen dut, arazo larri bat da, hori, poligono erraldo batan edukitzea eta, zeo zer egin behar duzu bere ondainekin, baina ez duzu neurtu behar, objektibo horako. Legez, hor dago, legea argi dago zer den eta ez zer den. Bueno, argi gutxi gora bera. Gutxi gora bera. Bueno, badago, online beste galderatxo bat, momentu batean pasako gehi azkiren gana. Bai, egunon, Luis Cazalin naiz, Leharti Baiman komunitatetik etxendo berba. Bueno, iake aukeria mondoztien berretxeko pare bat galderatxu bat da, garbigunien datuak zelan sartun adibidez kalkuluetan. Zekado, hemen Bizkaiak datuak, garbiguneko datuak aldundizak kudeatzen ditu. Orduan, pasaten dozku egolako horri bat, eta igual daukoz ez dakiz zenbat hondakin mota, eta gero, klaro, guk gure datuekin sartzeko oso komplikatua da, ez? Hori ez dakit zelan, beti biltzen gara, eta hartzen duguz batzuk eta beste batzuk ez, eta... Baina, bueno, ni printzipioz nire galderi esan, hainbeste bidea aipatu duzu legez, kalkulatu behar dela, legeak behartzen gaitzu, eta ni nahiko neuke izakin zein lege dan, hori izan da nire galdera batez bez. Ze, bueno, nik orain arte etxen izan dugu, ingurukuak etxen dugun sistema berdinak erabili, baina, bueno, nik ez nekian araututa dagoela zelan kalkulatu behar dugun, nondik atara behar dugun datuak eta zein datu sartun da zein ez. Ezik arpegia jartzeagatik. Beste etxean zaudeten okinola pixkat kontaktori eukitzeko, eskerrik asko. Ez da erraza. Baina, bueno, hemengo legean agertzen dira ze frakzioiak jaso behar ditugu. Beraz, horiek sartu behar dugu. Eta objektibo batzuek daude frakzioik batzuerako. Eta horregatik, legetik eta dokumento batzutik ateratzen behar dugu. Osea, ez dago han argi. Hau neutu behar duzu, zerrenda batean. Hori, ojala, baina ez dago. Baina, bilatu behar duzu, dokumento batzutan, hori. Hemen, zer jaso bilketa berizia eduki behar dugu? Organikoa, ontziak, papera, Eta horiek neurtu behar dugu. Eta beste batzuk,
sartu ditugu, han, frakzioi kajon desastre batean, eta batez ere dira garbiguneko frakzioiak. Zeren eta bestela, iaia 40 frakzioia edukiko genuke, eta hori taula batean ez da oso ere beregarroa. Beraz, hemen sartu du. Eta arriskutsuak, 11 gauzak. Termometroak, marrazkiak, edo olio minerala, garbiguneko arriskutsu hondakin guztiak. Eta hor, hondakin nahasiak, nondik ateratzen da? Legez ez du esaten hau frakzioi bat dela, baina jasotzen ditugu. Sukalditzu olioa, badago jaso behar ditugu legez. Ontzi harina, volumen handikoak ez dago legez, baina ateratzen da, eta agertzen da legean. Eta frakzioa hau, oso zaila da birziklatzen, baina berreskuratu behar dugu, berez, handago. Organikoa, argi eta garbi dago, legean daudela. Beira, papera, oial hondakinak ere, agertzen dira legea. RAES ere, bere lege propioa dauzkateta. Zura ere agertzen da. Badaude objektibo batzuk eta han agertzen da. Eta besteak, kajon desastre horitan sartzen ditugu, hobeto ikusteko. Baina, gustatuko litzateke dena hau, taula hau legean agertzea, baina bilatu behar duzu. Apurka. Entzuten da? Bai. Galdera txikitxo bat, baina lehenengo igual hausnarketa edo gogoeta bat egin nahiko nuke industria guneen harira. Nik ez dakit zeinena izan behar den erantzukizuna, baina arazoa larria dela ezagutzen dugu hurbiletik. Alde batetik aipatutakoa da, industria gunetan jatorrian bereizteko almena, zan genezake iaia gutxaren urrena dela. Nik Asparrena eta Donemiliagako poligonoa ezagutzen dut batez ere, eta enpresa gutxi edo puntu gutxi batzuk kenduta dena hor ezagutzen ditugun kontainer gehienak refusarenak dira. Baina aldi berean, aipatu nahiko nuke, gure poligonoa oso logistikoa da. Hemen kokaerari esker, hemen kamioilari gasolindegiek kriston indarra daukate, eta, hausnarketa moduan, baina orain dela urte batzuk erreka garbitu genuen, eta errekatik atera izan genuen bere garaian adibide moduan 10 litroko urpotila bat, 10 litroko urpotila bat, baina txisez beteta. Hori bakarra, 2 litroko botilak txisez beteta, igual 200-300 baino gehiago izan ziren, erreka tarte txiki batean, igual kilometro batean. Egoera, izurketa adibidez, herri denek beharra dute, ez dakit nola esan, depuradora batera, bere izurketa mota horiek, zuzenean depuradorara bidali behar dituzte, ez doaz gaur egun errekara. Kasu honetan, eta logistikari kamioi lariei pizkaldotuta, errekaren kutsadura izugarrizkoa da. Eta, karo, horrek eragina dauka. Ez dakite udalerriek ardura hori hartu behar duten, hori ere ulertze dutxe, askotan gertatzen da, hori, ez da bertako biztanleriak sortzen duen, ez da bertakoa, ez da udalarena, ez da gurea, ez du guk sortzen kanpotik, tipo bat dator, eta gertatu izan zitzaigun, zuzenean kamioitik jeitsi gabe, erreka garbitzen egon, eta txiz botila gure gainera bota.
eske ez dira ez da gelditzen. Orduan, hor ez dakit nola, baina bai ardura gehiago egon beharko litzakela uste dut administrazioaren partetik. Hor usten dut hausnarketa, eta galdera ere pizkat lotuta Danik aipatu du, zuk ere Iker aipatu zu, hasieran ere Orkatzek igual aipatu, pizkat atera da Trumpen kontua, ez? Nola gorak eta bera, eta argi dago denok esan nahi dugula, pillo birziklatzen dugula, ez bakarrik administrazioek, ikusi izan dugun, gero komentatuko dut, baina nola norbanakoak gure burua ikuste dugun birziklatzaile onenak bezala, ez? Eta bueno, Trumpen historia agertu da, eta bainera galdera horren arira doa, adibidez, karbono astarna, Trumpak ekiditzeko, hor badago AENOR edo zertifikazio moduko zerbait, hau da, kontrol bezala, baritzen den eragile edo dena delakoa. Karo, kasu honetan baldago estatu mailan, ez dakit, datu horiek aldundiek edo udalek edo argitaratzen dituzten datu horiek kontrolatzerik duen erakunderik edo kontrol hori egin liteke pizkaten trampa horiek ekiditzeko, hori da dena, eskerrik asko. Ba ez, egia esan dena asmatzen ditugu. Dena asmatzen dugu, dakitxo. Ez dago kontrolik. Eta, bueno, agian plantan badaukazu zeo zer, baina badago zeo zer egiaztatzeko, da dirua. Ondakina jasotzea ordaindu behar duzu, eta han badaukazu tonak, eta horregatik ez da hain zaila zeo zer kontranpean edukitzea. Eta gero, ez duzu galdetu, baina agian bi galderekin lotuta dago, nola sartu datu hori, botila horiek edo garbiguneko hondakinak. Eta normalean, inventarioetan, sartzen dugu garbigunea dagoen lekutan. Edo adibidez, botila horiek, hemengoak izango da. Zen eta bilketa hemengoa da. Eta ezin duzu, hau ez da gurea, zer egingo dugu datu horiekin. Jan behar duzu. Te lo comes. Ulertzen dut, datuak gureak direla, gu errekak argitu genuen urte horretan. Con patatas. Baina errekak argara eramaten duen hori dena, hori desagertzen da, hori da trazabilitate. Bueno, baina... Ez dugu behar, baina bai behar dugu etxetik entzuteko. Beste igual... Bai, errepikatu gut, hori kontua da, erreka garbitu genuen urtean, eta hori errefus kontain eta edukion txitara bidaltzen genuela, urte horretan agertuko zen, ziurrenik, ez dakit, espero karakterizaziorik ez egitea, ze hori txarrezko lana izan beharko litzateke, baina agertu zen, baina karo, hori urte batean egin izan da, ni ez nintzateke bueltatuko lan hori egitera. Errekak eramaten dituen botila eta zabor guzti hori, argara doana, gainera Araban Nafarrora bidaltzen dugu dena, jatorra gara, eta hori ezin da kontabilizatu ere ulertzen dut. Baina, agertzen bada, ondakin bat, agertzen bada, eta zuia pisatzen duzu, zu sartzen duzu zure kontutan, eta kitxo. Hor dago, koska. Argako fluxua ulertzen dut, argan, edo, Nafarroan kontatuko dutela. Edo, eman pata, handago muga. Bueno, ondo iruditzen baldin mazaizue, bukera emango diogu tarte honi, txalo bat berriz ere Ikerrentzat.
Orain, amaiketakorako tarte bat, etxean zaudetenok ere, zehazte izango ez edo lantokian zaudetenok, bokadillotxoa edo sagarra edo guk hemen badaukagu ja amaiketakoa prest. Ondo iruditzen bat zaizue, lehenago gabiltzanez, eta laurden gutxi dira, bueltatuko gea ordu batak eta laurdenetan, eta ordu laurden... Amabiak eta laurdenetan barkatu, amabiak eta laurdenetan, amabiterdietan bueltatu beharrean, eta aurreratuko dugu guztia, bai? Venga, gero arte. Mila esker. Jardunaldiko azken txanpara iritsi gara. Azken izlaria, Arkaitz Gobantes da, Cromlech kooperatibako eta Arabako hondakinen behatokiko talde teknikoko kidea da. Esan digu hondakinen gaiarekin interesa oso modu naturalean sortu zitzaiola Cromlech kooperatiban ingurumenarekin lotutako gaiak jorratzen dituztelako. Bera, organikoa sailkatzearekin erlazionatutako lanketan aritzen dela esan digu, eta organiko osoa 100%, sailkatzeko helburuarekin tinko jarraituko duela aurreantzen ere lanean, behonde izula. Karbono aztarnaren ikuspuntutik dio, sailkatze tasak eta hondakinen kudeaketaren eraginkortasuna hobetzeak, negutegi efektua sortzen duten gasen isurketak murrizten dituela. Uste du, karbono aztarna murrizteaz gain, jatorrian egindako sailkapenak eta hondakinen kudeaketan eraginkortasuna hobetzeak, hondakinen bilketaren tasa hobetzen ere laguntzen duela. Arkaitz Gobantesi ondoko galdera hau erantzuteko saiatzeko eskatu diogu. Zein metodologia erabiltzen duzue hondakinen kudeaketaren eraginez sortzen den karbono isurketa kalkulatzeko? Arkaitz, ongi etorri hobeki jardunaldira eta mila esker gurekin izateagatik. Bale, eskerrik asko. Hori, ja aurreko izlariek esandakoa azpimarratze dut, eskerrak den hori, hobekiri, Don Emiliagako udalari, aukera hau emateagatik. Hori aurkezpenean aipatuten moduan, ni berez mendi ingeniaria naiz, eta ez neukan hondakinen kudeaketarekin harreman handirik, baina, hori, organikoa eta batez ere konpostagailu komunitarioen kudeaketaren ondorioz mundu honetan sartu ginen, eta hortik aurrera karbono aztarnaren kalkuloan ere aritu izan gara orain dela 5-6 urte. Orduan, hasieran, berez CO2 isurketen kalkuloa ateratzeko metodologia hau begiratu nuenean, igual metodologiak jarri beharko nuke, ze berez bi metodologia orkesteran ator. Bi metodologia hauek aurreko 6 urtetako lanaren ondorioa garatu ditugu, eta, ezberdintasuna dago bien artean, eta, hauek orkesteran ator. Gero, Araban pizkate zentratuko naiz, pizkate guk lan egiten dugun eremua delako, eta Arabatik haratago, gai hau egia esan ez dakit nola dagoen beste euskal lurraldeetan. Hori, bi metodologia aurkezteran ator, eta gero pizkat datuak ikusteko aukera izango dugu orduan hori. Pizkat sarreratxo bat egingo dut. Karbono aztarna Arabako hondakinen kudeaketan nondik norakoa azaltzen saiatuko naiz. Pizkat kalkuloaren gaur egungo egoera, prozesu hau oso evolutiboa izan da, 6 urtetan zehar, 5 urtetan zehar, iaia urtero, berrikuntzak ekarri izan ditugu, ikuspegi berriak, eta gaur egungo egoera ikusiko dugu, batez ere hemen bi metodologi horiek buruz arituko naiz, eta gero bi metodologi horiek eman dizkiguten emaitzen inguruko pintzelada txikitxo batzuk emango ditut. Orduan, oso azkar, zer da karbono aztarna? Berez, aztarna ekologikoaren kontzeptutik abiatu zen, orain dela 35 urte. Gai nahiko berria da, eta askotan esaten gustoko dugu esatea, gaztelaniazko espresioa da, baina, dela gai bat, que está en pañales. Oso berrian, ez da 35 urteko bilakara esan,
oso kontu berria da, eta oraindik traba asko topatze ditugu kalkuloa aurrera eramaterako orduan. Orduan, zein da helburua? Bai pertsonek, erakundeek, konpainiek edo nork sortzen dituen berotegi efektuko gasak kalkulatzea, karbonastarnak helburu. Gas hauek denok ezagutzen ditugu, oxido nitrosoa, CO2, metanoa, eta gero fluoroklorados edo, bueno, gas berezi batzuk daude hortik, baina guk garrantzia ematen diegu batez ere hiru hauek zailagoak direlako edo oraindikan datuak lortzea zailagoa bilakatu zaigulako. Eta bai, bueno, National Geographic-en aipamen hori ikusi nuen, eta hemen azpimarratu nahiko nuke, karbonastarna zehaztea, errazagoa dela esaten egiten baino. Lana dirudi oso erraza izan daitekela, eta hasieran hola ulertu genuen, baina ez da horrela gertatu. Ja pizkat gaira urbilduz, gure helburua da hondakinen kudeaketak sortzen dituen berotegi efektuak ezagutzea. Hori da helbururik handiena. Ze nahiko genuke erraminta honekin, ze nahiko genuke karbonoastarnak lortzea, berez nahiko genuke erraminta tresna bat izatea kudeaketan, hondakinen kudeaketan, erabakiak hartzeko lagungarria izan daitekena. Jakitea, depende ze prozedura hartzen dudan, sei zurketak ditudan, nola eragiten diodan inguru giroari, eta orduan erabakiak hartzeko ahalmen hori lortu nahi dugu. Pizkat hori, aipatzen duena, gazen prozedurak sortzen dituen gazak hobeto ezagutzea, emisioak hobeto ezagutzea, bai hiru atal nagusi identifikatu ditugu hondakin kudeaketaren inguruan, alde batetik garraioa, bilketa eta garraioa esan genezake, bestetik sailkapena, ja gaur agertu da adibidez Araban TMB, edo Ontzia Erinen planta, eta, bueno, ere guretzat oso garrantzizkoa izan da hasieratik, balio bat izatetik haratago joatea. Hau da, gure ideia da urteko bilakaera edo konparatibak lortzea. Balio zehatz batek askotan ez du esaten ezer, baina bilakaera hori ezagutuz, ikusi dezakeguna da urtero hobeto edo txarrago egiten dugun, edo emisioak gora edo bera doazen, hobeto txarto egitea ez dago zuzenean lotuta emisioak murriztearekin. Honekin bai, hori hasieran esan dudana, uste genuen lan erreza izango zela, batez ere metodologia estandarizatu bat dagolako. Alde batetik ISO arauak daude, eta beste prozedura batzuk daude, GHG edo hemen ministerioak ere, Espainiar ministerioak bere prozedura dauka, orduan berez nahiko ongi dago zehaztuta zei bilbide egin behar den karbonoastarna hau kalkulatzeko. Hau hasiera batean. Baina, eta hemen ja lehenengo aurkezpen edo bi sistemei buruzko lehenengo aurkezpena aurreratzen dizuet. Karo, hondakinen kudeaketa aztertzen dugunean, hondakinen kudeaketa oso zabala da. Oso konplejua, gaina trazabilitate hori lortu nahian ere, eragile, enpresa, sistema berez oso konplejua da, baina sistema osoa da. Zer gertatzen zaigu, ikusi dugun metodologia estandarizatu horren arabera, horrek muga batzuk jartzen ditu. Orduan, gero sartuko naiz pizkatzako nago, baina gertatzen dena da, sistema osoa da, baina metodologia horrek eskatzen duena da bakoitzak bere izurketen ardura hartzea. Eta, horrek egite du,
bi sistema ezberdin kalkulatzeko ahalmena edo. Alde batetik sistema osoaren emisioak, isurketak izango liratekenak, sistema osoa kontuan hartuta, eta beste batetik, hori izango litzateke lehenengo prozedura, edo lehenengo, eta beste alde batetik egongo litzateke organizazioaren karbono aztarna. Bakoitzak bere ardurapean dauden isurketa hoien kalkuloa. Orduan, bai berez izan dugu, orain sakonduko dut, baina bi sistema horiek garatu izan ditugu 6 urte hauetan zehar, eta, posik gaude ere, alde batetik, Aldundiak eskatu dugu, posik gaude biak baloratzen dituelako, eta orain ikusiko duzue, zergaitikan biak garrantzitsu diren guretzat ere, eta, kontran, bere garaian esaten genuena, una huella de carbono, 2 huellas de carbono por el precio de uno, que ez naiz horretan sartuko, baina, bi sistema horiek ditugu momentu honetan, orain sartuko naiz. Baina, bi sistema horietatik haratago, zer lehenengo pausua edo, nola hasi ginen, nola hasi karbono aztarna kalkulatzen. Alde batetik, egin behar dena da, irismen edo mugen definizioa. Hau da, noren karbono aztarna neurtu behar dudan jakin behar dut. Eta ondo ezagutu behar dut hori. Gure kasuan, hau ere konplexutxoa izan da. Alde batetik, organizazioaren mugak identifikatu behar ditut. Eta gure kasuan, foru aldundiak, konpetentziak ditu hondakinen kudeaketan, baina aldi berean 7 kuadrilla ditugu ere konpetentziekin kudeaketa horretan, eta 51 udalerri ere euren einan, alduten einan, ere kudeaketan sartzen direnak. Eta ez dugu hemen sartzen, baina kontsejuen influentzia ere badago hemen. Askok ezagutuko duzute, edo ez dakit, hemen kontseju txikita, baina Euskal Herri mailan biztanleria populazio txikia duten toki horietan, hemen ez da zaila ikusten non kontsejuko presidente batek erabaki duen, adibidez, kontenedora edukiontzia hor gaizkiragola eta inora abisatu gabe, beste tokira mugitzen duela, olako gauzak ere gertatzen dira, eta eragina izango luke karbono aztarnan. Eta gero, muga operatiboak definatu behar dira, eta, aipatutakoa. Bilketa garraioa, elkarrekin doaz, zailkapena, eta tratamenduak. Hemen sartu da, ez direla berdina tarteko tratamendu horiek, edo amaierako tratamendu horiek. Aukeratzen dugun sistema edo metodologia edo bi aukera horiek garatzeko ezinbestekoa da bietan hau egitea. Eta gero, nahiko erraza, edo, emisioak identifikatu behar dira. Hemen aipatzea zuzenekoak eta zeharkakoak, zuzenekoak da erregaia erretzen baldin badut, emisio zuzenak dira. Zeharkakoak, elektrizitatea kontsumitzen baldin badut, hori ez dakit nonen sortzen dute, gure gana altzen dira, eta hori zeharkakoak izango lirateke. Eta bai hemen, eta orain aipatu dudanaren arira, bere garaian 3 irismen edo gaztelaniaz alkantzez zehazten ziren. Hau adibidez, gaur egun ministerioan, Espainia mailan indarrean dago. 3 alkantze horiek ziren, lehenengo irismena, zuzenean zegoen lotuta, zuzeneko emisioekin. 2. irismena zeharkako emisioekin, eta 3. irismenan lotuta dago berez, adibidez, administrazioak subkontratazio bat egiten duenean, bilketa egiteko adibidez, emisio horiek enpresa horren baitan daude, baina alkantze 3 barruan sartu daitezke
kalkulo honetan. Kontua da, eta horregatik diogu hau hasi berri dela, eta oraindik asko dagoela ibiltzeko, orain ISOak alkantze edo irismen guztiak bota ditu, ISO arauak, eta 6 kategoria sortu ditu. Lehenengo biak, honen parekoak dira, honen berdinak dira, bata zuzeneko emisioak, bigarrenak zeharkako emisioak kontuan hartzen ditu, eta lehen hirugarren irismen horretan multxo oso komplejo batean sartzen zen dena, orain beste 3 kategoria, osea, 4 kategoria ezberdin ditugu, lehen alkantze 3 izango zenarentzat. Bueno, honekin esan nahi dudan gauza bakarra da, hori, oraindik lan asko dagoela egiteko, eta batzutan, ez doazela bat, adibidez hori, ISO araua, AENOR jarrita, edo Espainiar Ministerioak eskatzen duena. Bale, orduan, hemen ja, lehen aipatukotako grafika berdina aurkezten dut, baina pizkat ikusteko zein izango lirateken desberdintasunak erakundearen karbono aztarna eta sistemaren emisio totalen artekoa. Erakundearen karbono aztarna, Araba mailan, Arabak kudeatu edo Arabak dituen instalazioetara mugatzen da. Orduan, kasu honetan, izango genuke, bai kuadrilek biltze dituzten frakzioak, refusa edo, nahazte hori, edo ontziarinak, edo hauen olako antzekoen ardura duen administrazioak ardura du hauetan. Eta Araban, bilketa eta garraioa kontuan hartuz gero, iaia dena dago gure administrazioaren esku, ekobidriorekin duten harreman hori edo ez dakit da convenio de colaboración edo olako bai, hori da. Gero, Araba mailan TMBA, ipatu duguen batetan, konpostaren kontua, eta, ontziarinen planta izango genuke, eta gero, Gardelegeiko zabortegia, eta konpostaia. Hori izango litzateke, Araba mailako karbono aztarna kalkulatzerako orduan, hauek hartu behar ditut oinarritzat, eta besteak kanpoan gelditzen da. Besteak ez du ardurarik, ez dauka adibidez, adibide garbia da, valorizazio energetika, valorizazio energetiko horren inguruan, Arabak ez dauka olako erraustegirik, eta orduan, karbono aztarna, erakundearen karbono aztarna horretatik kanpo, geldituko litzateke kontu hau edo AENOR eta legeak diona da saiatu behar garela duplizitateak ekiditzen. Adibidez, plastikoak birziklatzen dituen enpresak karbono aztarna kalkulatu beharko luke plastikoak birziklatzen dituen enpresak. Eta hori izango zen enpresa horren karbono aztarna. Baina ezin dugu erreportatu guk ere plastikoak birziklatzearen izurketak. Ezin ditugu horiek erreportatu, ze bestela, enpresa horiek bidaltzen baldin baditu eta guk ere bidaltzen baldin baditugu, bitan kontatze ditugu eta hori da saietzi nahiko litzatekena. Baina, ikusi duguna hori, sistema oso konplexoa da. Eta karbono aztarnak berez, legearen arabera edo ISO arauaren arabera kalkulatuz gero, oso mugatuta gelditzen da kontua. Datu interesgarriak ditu ere, baina oso mugatuta gelditzen da kontua. Orduan, ze ikusi genuen, edo hasieratik egin genuen, lehenengo egin izan duguna da sistema osoaren kalkuloa. Eta gero joan gara AENOR lege arau hori betetzera. Orduan, guztia kontuan hartuz gero, sistema osoaren hondakin, sistema osoaren emisioak
ikusi ditzazket, eta hasieran esan duana, helburua denez, erraminta bat izatea, erabaki tekniko, politikoak hartu ahal izateko, ostras, igual ikuspegi orokor bat izatea, asko aberazten du nere gaitasun hori. Eta horregatik ere, aipatzen dugu eta eskertzen dugu aldundiak, bi aukera, eskaini genizkionean, aurten aurrek urtean, esan zigula, biak nahi ditugu. Gure aztarna jakin nahi dugu, baina aldi berean ezagutu nahi dugu hori ze gertatzen den plastikoekin. Ze igual horren arabera nik ere erabakiak hartu ditzazket. Edo ze ondorio ditu valorizazio energetiko horretara bideratzea gauzak, ze, ostras, guretzat ere interesgarria, naizta araban ez egon eta ez den gure ardura, interesgarria da jakitea hori, nondik nora doazen, behin da berriz gaur aipatu izan den trazabilitate hori. Ezinbestekoa da izan da guretzat trazabilitate hori osorik izatea, eta Ikerrek badaki, ze askotan trazabilitate osoa lortzea, kalkuloa ongi egin ahal izateko. Espaldin badakizu nondik nora doazen gauzak, zein den amaierako tratamendu hori, ezinezkoa da, kalkulo hori egitea. Eta, bueno, alde horretatik, egia esan, hori, pozik gaude, ze, bueno, sistema osoaren kalkuloa egiteko gai izan gara. Bueno, pizkat, ja bereizpen hori, saiatuko naiz, igual errepikatuko dut, kontu berria denez, askotan, gertatu izan zaigu aurkezten dugunean, ez dela ongi ulertzen, nik saiatu naiz, baina, bueno, ez dela ongi ulertzen zein diren ezberdintasunak. Ikuste aurrekoan, aurreko diapositibarekin gutxi gora bera saltzen dugula, baina, bueno, dozin zalantza ere gero argitu ditzazkegu. Ze izan den, guretzat adibidez, lanik, ez dut esango gorrena, baina bai, korapilatxuena askotan zeharo galdu gaituen lana datuak lortzea izan da. Eta datuak lortu ahal izateko eta ongi lortu ahal izateko, berez karbono aztarna da, koefiziente bat, litros de combustible, multiplikazioa, biderketa egin, baina ez da horrela, hori ikusigu. Hondakinen kudeaketaren karbono aztarna ezagutu ahal izateko, edo sistema osoaren emisioak ezagutu ahal izateko, ezinbestekoa da sistema oso ongi ezagutzea, eta horre Ikerrekin, gora eta bera, azken 5 urtetan, egon gara, sistema ezagutzen. Sistema konplejoa da, 1000 gauza daude hor sartuta, eta nik bai esango nukela, ezinezkoa dela karbono aztarna kalkulatzea sistema ongi ezagutu gabe. Zehaztuko dituzu gauzak hortikan, gero badazpada, behar bada beste gauza batzuk sartuko dituzu ez direnak errealak, orduan sistemaren ezagutza ezinbestekoa da. Ez da litros, beste karbono aztarna batzuk egite ditugu, enpresa txiki batentzat adibidez, desbrozean ari den enpresa txiki batentzat. Hoiek, tantos litros de combustible, hori esate digute, guk kalkuloa erraz egiten dugu, eta ez dago arazorik, ni berdin dit, mendian desbrozatzen dauden, parke batean hori berdin dit. Hondakinen kudeaketan hori ez da gertatzen. Ezinbestekoa, eta berriz ere esango dut, ongi ezagutzea, barnoko antolaketa eta gure kasuan zenbat eragile dauden eta horiek esan behar dutena. Eta gero, bigarren edo oso garrantzitsutzat ere ikasi dugu, eredu homogeneo eta estandarizatu bat izatea. Datuak lortzea ez da erreza, eta lehen aipatut, ez, Aldundia, Zazpi kuadrilla, udalerriak, ez dakitzer, informazio hori guzti hori biltzeko, sistema estandarizatuta ez baldin badago eta ez baldin bada homogeneoa, toki bakoitzak, udalerri bakoitzak, enpresa bakoitzak, TMB adibidez edo ontziarinen planta, a ber, orain galdu naiz, eredu, Bale, hori, datuak hori da, horretan nengoen, barkatu.
Bai, funtsezkoa da denek informazioa era antzekoan bidaltzea. Oso garrantzizkoa da. Eta honekin zer esan nahi dut ere. Adibidez, kontuan hartu behar dugu datuak lortzeko zein aukera ditugun. Gertatu izan zaigu, ez? Nik orain erregai litroi buruz ari naiz. Eta gertatu izan zaigu, eskatu litroak, adibidez edozein kuadrillari. Zenbat erregai litro gastatzen dituzten hondakinen bilketan. Lehenengo arazoa da, eurek ez dutela egiten gehienetan. Araban 7 kuadrilletatik bakarrak bere medio propioekin egiten du, beste denek subkontratazioa dute. Subkontratazio horren barruan, enpresek askotan esaten dute, nik litroak fakturak ditut, baina nola dakit litro hauetatik zeintzuk diren zuen kudeaketan gastatzen ditudanak, eta zeintzuk ez dakit zer eramaten, ez dakit nora edo harremanik ez duen. Orduan, hemen gertatu zitzaigun eta homogenizazio prozedura horretan ikusi genuen kilometroak eskatzea asko zerrazagoa zela. Gugan gertatutako adibide bat, aipatuko dut, lizitazio batera aurkeztu ginen Mendialdean, Gorbeialdean. Konpostaje komunitarioa mantentzeko lizitazio bat izan zen. Eta jada eskatzen zuten enpresak karbono aztarna eman behar zuela. Nik bere momentuan hasi nintzen pentsatzen eta esan nuen, ostras, nik kotxeari gasoia botatze diot eta bai faktura denak jasota ditut, baina nola bere iziko dut litro hauetatik zenbat erabiltzen ditudan konpostaje komunitario hoien mantenimenduan eta zenbat erabiltzen ditudan ez dakit mendira niretzat ezinezkoa zen. Baina niretzat oso erraza da jakitea Mendialdeako konpostagailuak bizitatzen ditudanean zenbat kilometro egiten ditudan. Orduan, prozesu hori oso garrantzizkoa da. Kasu honetan, aukera izan genuen, hondakin behatokiaren barnean, aipatu danez, kuadrilla bat bere medio propioekin lan egiten du, eta aukera izan genuen, prozedura tekniko bat garatzeko, metodo de kalkulo bat garatzeko, non kilometroak litrotara pasatzen ditugun. Orduan, datuak kilometrotan eskatzen ditugu, baina guk ja garatu dugu kalkulo sistema propio bat, non kilometroetatik litroetara noan. Eta gero litroak erabiltzen ditut koefizientearengatik biderkatzeko. Horrela, egon naiteke amaierarik gabe izketa nolako, adibide asko ditugu, baina, prozedura hori da. Eta horrela, saiatu gara lan egiten. Errealitateari egokitutako kalkulo eredu bat izan behar da ere. Ikusi behar dugu edo ulertu behar dugu askotan, ez direla datuak ez zaizkigu heltzen inork ez dituelako bidali nahi, baizik eta batzutan oso zaila delako. Orduan egokitu behar gara, hori, egin dudan ereduan ikuste argibide bezala balio dezakela. Kuadrilek ez zindidate kilometrorik eman, ezin didate litrorik eman, baina badakite zenbat kilometro egiten dituzten. Egokitu behar gara, datu horiek hartzera ezinbestekoa da guretzako. Eta, maiz eguneratzea, esan dut, azken finean, prozedura bat aldatzerakoan edo, aztarna aldatuko litzateke. Orduan, eguneraketa urtero egitea, guk urtero egiten dugulan, eta, eguneraketa hori ezinbestekoa da datu fidagarriak izateko. Eta gero, emaitzen ikuspegiaren arira, bai ikusi gula, eragin eremuak garrantzia handia daukala. Adibidez, prozedura batek, hondakinen kudeaketan edozein prozedurak, igual kriston emisioak ditu, baina nire eragin eremua ez dauka almenik horretan. Adibidez, jatorrian egin behar den bereizpen horretan, nik ezin dut gizartea behartu dezaket edo, baina
gizartea bere kabuz doa. Nire eragin eremua norbanakoan oso txikia da. Orduan, emaitzak interpretatzerak orduan, garrantzia dauka jakitea noraino heldu naiteken eta, ze kudeatzeko gaitasun ditudan. Zenbat eta kudeatzeko gaitasun handiagoa, orduan eta gaitasun hobea neurriak hartzeko eta aldaketak sortarazteko. Eta, bueno, behin da berriz aipatu dana, honekin pizkat ikusita, azken erabakiak hartzeko informazioa hor daukat eta lagungarri moduan erabili dezaket. Orduan, egungo egoera, pizkat aipatu duguna, aldundiak biak onartu ditu, orduan, erakuandearen karbono aztarna, hau da, nerea, nere gain ditudan gauzak. Bilketa, TMBA, ontziarinen planta, hondakin kudeatze sistemaren isurketak, orokorra. Ikusi dugun grafika hori osori kontuan hartu eta horren kalkuloa egitea. Oso ezberdin, bueno, ez dira berez oso ezberdinak, orain ikusiko ditugu emaitzak, baina, aldea dago. Bataren eta bestearen arteko emaitzetan aldea dago, baina bi sistema horiek ekarpen handiak egiten dituztela uste dugu. Eta, aipamen moduan, bai esan nahi gula, Araba osorako eta kuadrillentzako kalkulagailu berezi bat ari garela garatzen, momentu honetan oraindik dago ensaio prueba etapa horretan, baina, helburua hori izango litzateke, azken finean edozein teknikarik, era erraz batean, bere kuadrilaren, bere herriaren, bere udalerriaren isurketak kalkulatzeko ahalmena izatea da gure helburua. Naizta ez izan, igual, esan nahi dudana da, kalkulagailu bat besterik ez dela izango. Horrek ez duela balioko gero esan duguna AENOR aurrean edo ministerioan zertifikazioa lortu ahal izateko, baina, aipatu da moduan, gure helburua ez da izarretara heltzea momentuz, baizik eta momentuz gaude erraminta erabilgarri bat garatzeko ideia horrekin. Orduan, pizkat sartuko naiz datutan, lehenengo, hau ikusiko gu, gauza gutxi aipatu behar ditut neri buruz, eta zenbakiak azken finean azola gutxi dute kontu honetan. Aipatu behar dudan lehenengo kontua da, berez, ikusi gula, bai, beherako joera bat daukala, sistemaren isurtze gaz, berotegi gaz efektua sortzeuten gaz hauen isurketa beheraka doala pizkanaka. Hori bai ikusi izan dugu, baina hau ez dut horretarako aurkezten. Hemen sistemaren emisio totalak daude kalkulatuta. Orduan, benetan garrantzia eman nahi dionari hau da. Segida edo irakurketa hau baliogarria izan dadin, edozein zuzenketa, edozein aldaketa kalkulo metodoan sartuz gero, horrek retroaktibitatea izan behar du. Orduan, beste egunean, atzo eren egun, ez nago oso ziur, baina begiratu nuen lehenengo urtean eman genuen zenbakia. Lehenengo urtean eman genuen zenbakia da, 70.000 inguruan zegoen. Lehenengo urtean. Orain aipatuko dut nola jaitsi genuen. Nik zenbaki hori espaldin badut egokitzen, ze gero, zuzenketa batzuren ondoren, orain komentatuko ditudanak zuzendu genituen, jaitshiera izan daiteke izugarrizkoa. Eta, dirudi gauzak ari direla bikain egiten. Baina horrek ez du balio. Nik aldaketa bat eginez gero, retroaktibitate hori ere garrantzizkoa da. Eta kasu honetan, zer gertatu zitzaigun?
Lehenen urtean, aipatu dudanaren arira, nik ez nuen sistema oso ongi ezagutzen, beharrezkoa da sistema ezagutzea, TMB-a nik ez nuen kontutan hartu. Nik lehen aipatu zutena ez, pues el mundo feliz edo, eta uste nuen dena zabortegira zijoala zuzenean. Orduan nik ez nuen TMB-a kontuetan hartu. Lehenengo aurkezpenean Gasteizek esan zigun, ostra, kristos, inbertsioa egin dugu TMB plantan, eta hori kontuan izan behar duzue. Horrek eragin zuen, 70.000-tik 58.000-ra jeistea. Horren ondorioz izan zen. Guk hori detektatu genuenean zenbaki hau ez bagenu aldatu, segida honek ez du ezertarako balio. Retroaktibitate hori ezinezkoa da. Eta beste adibide bat jarri nahiko nuke. Kilometroen arira, ja, komentatu dut, lehenengo urtean ikusi genuen, kuadrilek ezin digute litrorik eman, nola egingo dugu, bale, kilometroka. Eta kilometroak, pizkat estimazioekin, eta lehenengo urtean, gero ja lortu genuen kalkulo sistema fidagarri bat, bere gain, bilketa bere gain duen kuadrilari esker, baina hori, hasieran, kilometroei buruzko estimazio bat, eta hola kalkulatu genuen garraioak suposatzen dituen isurketak. Eta kuadrilla hori etorri zen, eta esan zigun, baina kontuan hartu dituzue edukiontzien altxadak edo, eta ostras ez, eta ostras, horrek ere gasoia kontsumitzen du. Egia da, zein puntura arte konturatu garela, prozedura kuadrilla horrekin, ja, datuak ongi jorratu ostean, ostras, eske eren bat da. Garraioan, kontsumitzen den gasoia, ontziak altxatzen. Hori ere egokitu behar da. Eta, azken finean egin izan duguna, da, olako arazoak edo akatsak topatu ditugunean, zuzendu eta retroaktiboaki ere zuzendu. Ez da gauza bera adibidez mix elektrikoa. Mix elektrikoa da, estatuak kalkulatzen du, jasotzen dugun elektrizitatetik, zenbat sortzen den zentral nuklearretan, zenbat sortzen duten eolikoek, hori urtero aldatzen da. Hori ez du retroaktibitaterik. Edo, ez dakit zeinek, IOBek esan du, koefiziente hau, lehen pizkat gaizki zegoela eta berri bat atera du. Horrek ez luke izango retroaktibitaterik. Hau da, mix elektrikoa urtean dena da. Eta naizta aurten mix elektrikoa gora egin edo bera egin, nik horretan ez dut eraginen, baina bai gureak atzetan. Eta, hori niretzat aipagarria edo iaia ikasi dugun gauzarik garrantzitsuenetarikoa izan da. Honekin, hau sistema osoaren emisioak izango lirateke, Araba mailan igual aipagarri Gasteizek duen indarra, eta periferia nola esten ez da 120 heltzen edo. Datuak, sistematik erakundearen astarnara eramaten baldin baditut, isurketak bera doaz. Argi eta garbi, isurketak bera doaz. Lehen 58.000 zegoen tokian, orain 26.000 tona daude, eta 52.000 zeuden tokian, orain 30.000 daude. Bera doaz. Eta karo, honek du, urrengo diapositiban ikusten, honek du izan dezake kriston eragina. Adibidez, aipatugu, Araban ez dago erraustegirik. Arabako aldundiak esan dezake, dena Bizkaira, edo berdin dit, dena erraustegira bidaliko dut, hemen zabortegia dagoen tokian, eta nire karbono astarna, zabortegiak, hau ere orain aipatuko, baina zabortegia da 180 isurketetan. Hori erditik entzen baldin baut eta Bizkaira bidaltzen baldin baut, nire karbono astarna jeitsi daiteke izugarri. Horrek dio nik gauzak ongi egiten ari ditu dela? Ziurrenik ez. Ze aipatuko utere zabortegiaren kasua orain, baina
hor ikuste duzue, nire helburua da ikustea zein den ezberdintasuna. Sistema osoa kontuan hartuz gero, argazkia kompletuagoa da. Nire karbono aztarna kalkulatzen baldin baut, hemen lehen aipatutako trampekin hasi naiteke. Eske Arabari ongi atera zaio dena errauz, edo dena ez dakitzoingo zabortegira bidaltzea, teme berik gabe, hemen 0 izan, hemen ere 0, eta arazoa beste batena da. Baina administrazio moduan, arazoa Arabarena jarraituko izaten, edo nik horrela ikusten dut. Eta, hemen datuak pizkat, hau astarnaren, karbono astarna, uneen, iso, petirin, patatanen araberako emaitzak dira, eta, aipatzagatik, bai, ikuste dugula, berez, eragin eremua aipatu dut lehen, bilketa eta garraioa, eta batez ere, hondakin ontzien bilketak, hor pisu txikitxo bat izan dezake. Baina adibidez, izurketetan, TMB planta eta ontziarinen planta, ez dauka peiso handirik, uneko laua da. Ze gertatzen zaigu zabortegian? Aipatugu, hau oraindikan garatzen ari den kalkulo prozedura bat da. Orduan, zabortegien emisioa kalkulatzeko eta une isoen gero hau ministerioan erregistratu ahal izateko, guk prozedura bat jarraitu behar dugu, zehaztuta dagona, zin gara hortik irten. Ze gertatzen da, sistema hori garatu egin zela 2012an edo 2006, orain dela urte asko, bere momentuan ez egoen TMB-rik tratamendu mekaniko biologikorik ezen egiten, eta sistema hori da, eta gainera sistema berdina da estatu osorako. Berdin du, hemengo zabortegia edo Kadizen dagoen zabortegi kalkulo prozedura berdina da. Ze gertatzen zaigu hemen, guk uste ez dagoela egokituta. Eta balio hau oso gora doala, naizta saiatu garen hemen zabortegian organiko dena kenduta dago. Ze berez, tratamendu mikologiko, eske mila gauza ditut burua. Tratamendu biologiko-mekaniko horren ondorioz, zabortegira, hasiera batean, ez doa materia organikorik. Orduan, saiatu izan gara denak entzen, baina hala eta guztiz ere, irteten zaigun zenbakia oso goian dago. Eta bai hemen hausnarketa txikitxo bat, prozedura, sistema osoa ezagutzearen prozedura horretan, bizita asko egin ditugu. Planta guztiak, dena, saiatu gara, bilera asko izan ditugu, saiatu gara, sistema ongi ezagutzen. Eta Gardelegin egon gara, ni Gardelegi gainean egon naiz, Gardelegin, bertan, eta ez dago inongo usainik. Gardelegi gaur egun, benetan, goraipatzeko nere ustetan, goraipatzeko lorpen bat da. Eurek ere esate dute, ezkezin dugu antortxa piztu. Ze lortzen dugun metanoa orain dela 10 urte. Sartzen den zaborretik irteten da, eta ja oso gutxi da, eta ez dago organik, eta bertan zaude, eta ez dago usainik. Beste proiektu batzukin lotuta, sortea edo, ez dakit sorte hona edo txarra den, baina erkidegotik bidaiatzeko aukera izan dut, eta mendi lanetan, mendi partxela bat dugu Galdakaon. Linea zuzenean zegongo da, kilometro batetara, zabortegi batera, ez dakit. Gu basoan gaude. Kiratsa jasan ezina da. Behin baino gehiagetan gertatu izan zaigu gaixo jartzea. Ez diogu azalpenik ikusten. Baina kiratsa bertan ezinezko, basoan gaude, ni basoan nago, pinudi eder batean. Oso ezberdina da zabortegi bat eta bestea. Eta metodologia oraingoz berdina da guztientzat. Orduan, hemen guk gure zalantzak ditugu gaur egun. Ez dakigu ze puntura arte, hori jeitsi liteke kalkulo prozedura egokiago bat izango bagenu. Baina gaur egun ez dugu aukerarik. Orduan, gero piramide hori ikusi duzue, eta azken finean denek esatu dute, aukera txarrena izurtzea da, bale. Aukera txarrena, eta hau
hori isladatzen du gutxi gora bera. Baina, bai, kontuan hartu behar dugula ere, hori, sistema hasi berri dela, kalkulo prozedura hasi berri dela, nahiz eta urte batzuen jarraipena izan, eta hori kontuan hartu behar dugu. Ari naiz igual pizkat luzatzen, saiatuko naiz. Vale. Emisioak iturri motaren arabera, ikusi duguna da, lehen aipatu duguna. Bilketa eta garraioan, administrazioak gaur egun jarduteko aukera du. Eta hori kudeatzeko aukera dauka. Kamioi mota erabaki, eraginkortasuna ibilbidetan, ez dakitzer, hor badaukagu ahalmena. Eta ikusi dugu adibidez, 7% zela hori. Garrantzia dauka. Sailkapenan, jatorrian bereiztearekin zerikusia dauka. Eta hor gizarteak dauka ahalmena. Oso zaila da, horrela irakurketa hori egiten dugu, administrazioek gizartearen jokamoldea egun batetik bestera aldatzea. Eta garrantzia eman nahi diogu, tratamendu eta kudeak eta azken kudeak eta hori, hor ere administrazioak ahalmena dauka. Erabaki dezake nora bidaltzen dit neurri baten enean, baina erabaki ahalmen nahiz eta txikia izan, baina erabaki dezake nora bidaltzen dituen bere hondakinak. Orduan, pizkat hori aipatuta eta ez nuke gehiago luzatu nahi, bi sistema kalkulo horiek ematen dizkiguten emaitzak edo. Hau ez dakit pizkat arraro agertzen da, baina saiatuko naiz azaltzen. Gauza da, sistema osoaren analizea eginez gero, errefusak, nahazte borrazte horrek garrantzia handia dauka, baina adibidez sistemak, esatit, ostras, plastikoak birziklatzea kriston eragina duela. Eta horren kutsadura oso handia dela. Beste, une ISO arauaren arabera, irakurketa eta egiten baldin badut, plastikoek jaztute horren beste garrantzirik. Eta hau interesgarria da teknikarientzat, gaur egun, aurten egindako aurkezpenean, esateko, ostras, badakizue, argi dago non jarri behar dugun arreta. Ez dago besterik, baina ze gertatzen da, adibidez, hemen plastikoek ez dutela horren besteko garrantzirik hartzen. Eta hemen adibidez, Arabak haustut dela voluminosos hori da, hondakin handiak edo Arabak kudeatzen dituenez, horrek gora egiten du. Aldaketa badago eta irakurketa ezberdina da. Honek ikuspegi bat ematen digu, honek beste bat. Gauza bera, emisio relatiboak kontuan hartuz gero. Sistemaren emisio relatiboak kontuan hartzen baldin baditut, ostras, ontziarinak, hor dago arazoa. Hori da kriston arazoa, baina hasieratik amaieraraino. Bilketan eta garraioan, volumen asko, pisu gutxi. Zailkatzean, zailkatuta doan frakzio bat da, baina gero eske plantan kriston lana egin behar dute, tetrabritak, plastikoak, birziklatzea ere kriston emisioak ditu orduan plastikoak hor garrantzi oso handia dauka. Lehen ikusi dugu ere olioarekin, hor gure zalantzak ditugu, baina arriskutsuak, lehen Ikerrek aipatu nola, gehienak valorizazio energetikora doazen, ez? Sisteman, arriskutsuak pisu handia daukate. Gure erakundearen karbono aztarnara banoa den aldatu egiten da. Ze dauka orain pisua? Eske nik kudeatzen dudana da. Eta Araban, TMB, Gardelegi hauek kontuan hartuta, eske nahazketa horrek errefusa, nik beti errefusa bezala ezagutu izan dut,
lehenengo postua hartzen du. Eta adibidez, plastikoen arazoa ez da agertzen. Ez da agertzen plastikoak benetan ze eragin duten gure gizartean, gizarteak egiten edo hondakinen kudeaketak dituen isurketetan. Hola eta eskertzen dut ere, aipatu nahi nuen, baina azkarrek igual nahi dut, organikoaren kontua. Organikoa fogo da. Fogo. Fracción orgánica gestionada en origen. Kompostajea, barkatu. Hori da, kompostajea. Hemen, ikusten ditugun emisioak, berez, biogenikoak dira. Zer da, kompostajearen prozedura. Hor, animalitxo batzuk daude, arnaz hartu eta karbonoa botatze dute. Hori da. Lehen ez dut aipatu, baina biogenikoak ez dira kontuan hartzen. Une arauaren arabera. Ez dute pisurik. Nere ikuspuntuaren arabera eta konpentsazioan gaur egun hori igual askok ezagutuko duzute, ez? Un terreno para que te plante unos árboles, fijación de carbono. Bale, nere ustetan, konpentsatu daitezken emisio bakarrak hauek dira. Ez baldin baditugu kontuan hartzen, zertarako konpentsatuko gu. Guk ez dugu lortuko baso bat landatzen, lurpean petroleoa. Ez dugu hori berriz sortuko. Hori ez dugu, ezin dugu konpentsatu. Konpentsatu daitekena da, pues, inausketa, janaria, urtero hortuek sortzen duten produkzio hori urtero eske sortzen da, orduan hori konpentsatu daiteke. Inausketak ez dakitzer. Hori nire ikuspuntutik, aipatu nahi dut, eta hori bai lehen astu dut, baina niretzat garrantzia dauka. Gaur egun ez dira kontuan hartzen. Guk honen kontra egon gara hasieratik eta sistema osoaren kalkuluan, hor dago. Animalitxoek arnasten dutena. Zer gertatzen da gure astarnaragoa zenean? Ostras, konpostaia da izugarrizkona. Konpostai komunitarioa edo norbanakoarena. Ez dauka garraiorik, ez dauka sailkapenik, dena biogenikoa da, mantenimenduak gastatzen duen erregaia igual kontuan hartu genezake, baina momentuz oso zenbaki txikia da eta hori ez dugu kontuan hartzen. Konposte komunitarioaren proiektuak edo, nik benetan nire bizitza profesionalean igual ikusi dudan proiekturik politena da. Alde batetik, emaitzak, ez dago besterik, hor argi eta garbi galditzen da, zero emisiones. Baina sortzen duen herri, auzo giroa, guregan edo nigan hasieran, orain dela 15 urte, honekin nigan sortu duen eraldak eta nire bizilagunak ezagutzea batzutan igual elkarlanean konposta ateratzearena. Eske benetan proiektu komunitario bat da, eta hauetan nik 15 urtetan ez ditut ezagutu. Herritarrak elkartu eta bide polit batean jartzen dituen proiektua da. Eta, egia esan, niretzat, eta hori ere aipatu nahi nuen, oso interesgarria edo oso aberazgarria izan da konpostaje komunitarioaren aurkitzea edo ez dakit nola esan, eta bai egin nahiko nukela hemen, pues un alegato a favor edo olako zerbait. Ja, ez nahiz asko luzatuko, baina, emisio relatiboei arreta jarriz gero, aipatu guna, zabortegia, berrikusi beharreko gauza da, baina gaur egon gehien prozesatzen den hondakin kilogramo bakoitzeko gehien emititzen duena da, eta hemen agertzen da punto berde mobila edo, hemen oso gaizki irteten da, eta azken finean honek egiten du oso herri txikietara joan, eta askotan gasoil asko kontsumitu, oso hondakin gutxi bildu alizateko, baina punto verde mugikorra 0,02 de todas las emisiones. Orduan, aldundiak galdetzen zigunean, merece la pena mantenerlo? Noski.
Gainera, askotan hemen fitosanitarioa jasotzen dira, herri txikitako zaborra jasotzen da, eta bueno, funtsezkoa da. Naizta kilogramo bakoitzeko emisioak dituen, baina ez dakit, hemen Añanan, ez dakit, Baldere jondoan dauden herrietara hurbiltzen da sistema hori. Eta hori, herrietan bizigaren ontzat oso interesgarria da. Denborari gabe gelditzen ari naizenez, ja zuzenean ondorioetara joango naiz. Bueno, aipatuguna, sistemaren urrats eta eragile guztiak ezagutu. Kalkulo prozesua modelatu, estandarizatu, egokitu abiapuntutik jasoko ditudan datuetara. Eta, bueno, emisio faktoren hautaketa ere, bueno, horri buruz beste ordu bat eman nezake. Orduan, bueno, karbono aztarna murrizteko, ezinbestekoa jatorrian sailkapena. Sailkapen posterior horiek murriztu ditzazke, garraioan eraginkortasuna, bai kamioiak, bai ibilbideak, bai horrek ere garrantzia dauka, eta mailerako tratamenduak ere garrantzia handia dauka. Jatorrizko sailkapenari buruz, konpromiso askatzen du, ikusigu bilketarako hautatze sistema etengabe hobetu behar dela. Eta honek ere eragindu zenbat eta bilketa sistema gehiago, ostras, ikusten ari gara isurketa gehiago daudela. Ze lehen kamioi batek dena egiten zuen. Eta orain ateatxe ditugu kalera 10 kamioi lehen batek egiten zuena egiteko. Baina, bueno, ikusi dugun egoera da. Hori, garraioari buruz, murriztu, konposta, lehen ahaztu dut, igual aipatut, baina berriz zatut, ez doa inora. Nire osoan daukat konpostgunea. Zenbat eta urrunago bidali zaborra, geroz eta okerrago. Ibilbideen eraginkortasuna, ibilgailu mota gauden aipatuta dago. Azken helmuga, azken finean garrantzitsuena da. Orduan, ja aipatute, lehenengo aukera berrerabili. Berrerabili funtsezkoa da. Bigarren aukera, birziklatzea. Eta hortik aratago, bueno, ez naiz gehiago sartuko. Bai, ikuste gugula eta karbono aztarnak beherako joeraren ondorioa da birziklatzeak berotegi efektu gasen emisioak murrizten dituela. Eta horrek irabazten dio garraioan gogoraka joera hori ikusi dugu, baina oso txikia da birziklatzeak ekartzen dituen onuren aurrean. Eta, bueno, hori, denok dakiguna. Eta beti amaitzen funtsezkoa da, errefusa edo nahaste hori murriztea eta hor jarri beharko genuke arreta. Eta bai amaitzeko, sistemak beti izango ditu isurketak eta gure kalkuluen arabera gehienez 30% murriztu ditzazkegu. Beti egongo dira isurketak, sistema isurketak ditu nahita nahiez. Orduan, helburua edo maila muga non egon liteke 30% horretan murriztea. Eta besterik gabe eskerrik asko. Arkaitz, ez dakit hemen galderarik bote daukagun. Bueno, ni Ziortza Bolibar parean daukadanez gogoratu nahi zuetaz, ez? Ziortza Bolibarren edukiontzi marroiak kendu eta herriko organiko guztia bertan konposta eginez salto hori egiteko atrebimentua, ez? Edo ausardia edukidezuelako. Eta guain hartzen gea, ez dala bakarrik sailkatze eta setan emango dituen emaitzegatik, baizik eta, ez? Hauentzun ondoren, CO2 isurketetan eukiko ez zuen hobekuntza ere garrantzitsua izango da, ez? Hondakin tasen edo gastuaren parte hori alde batera utza, hortaz gogoratu nahiz bat, behintzat. Eta gero bestea hemen komentatzen nahitu dialen, ez nola
plastikoak biltzeko SSDR edo sistema jarriko dituztela, eta plastikoak bilduko dira kalitate hobez eta bar, baina konturatzen nahi zena da, oraindik eta azpimarra gehiagoz konturatzen nahi zena da makina horiek jartzezkotan jarri beharko liatekela beira bildu eta berrera biltzeko esaterako plastikoa bildu eta berziklatzeko baino, ez? Eta zergatik, besteak beste, plastikoaren berziklatzeak dauzkan CO2 isuri horiek ez dielako murriztuko plastiko gehiago biltzen badugu, eta birziklatzeko erabiltzen badugu, sistema horiek edo inbertsio guzti egiten badugu birziklatzeari begira eta ez berrabiltzeari begira. Holako, bi ideia hauek, etorri zaizkit zuen zuten nahi zinen. Ezakit, beste norbaitek ere konpartizake beste zerbait. Zu Garabako kasua planteatu duzu, nik galdetu diote orkatzi, Gipuzkoan egiten da, badakizu Bizkaian eta Nafarroan. Ez daukagu ideiarik, Araban bakarrik ezagutze dut hemen lan egitugulako, baina egia esan ez dut inoiz Gipuzkoan ez nahi sartu, badakit Nafarroan adibidez Iruñako komunitateak oso lan polita daukala. Eta askotan guretzat oinarria izan da, eurengan fijatu izan gara, eurek nola gauzak egite dituzten gurera ekartzeko. Baina hortik haratago ez daukago ideiarik. Bat pista emango dit etxean galderarik? Ainhoa. Nei oso interesgarria iruditu zait, lana bere osotasunean. Usteet denok txertatu beharko genukela gure jardunian, olako azterketak egitea. Eta batez ere dator, nik gustatuko litzaidake olako lanak egin dagotia batetikan, Gipuzkoako errealitatean atorrelako, bilketa sistemen inguruan egontzan eztabaida hartan, gustatuko litzaidake jakitea bilketa sistema bakoitzak ze aztarna duen. Eta lehen aipatu duzu erakundetik begiratura edo sistema. Nik oso garbi dakat biak mahai gainean eukitzea garrantzitsua dela, baina nik usteet norberan ardura dela. Hasi eta bukararaino. Produktorea nahi izan beharko luke bezala, nik usteet aztarna hauek ere egon beharko lukela produktua merkatuan jartzen dunaren menpere bai. Ez da soilik hori herritarroi eta erakundoi eskatu behar. Zati, produktoien merkaturatzen ditunak ere, erantzunkizun handia du aztarna hontan. Eta Gipuzkoatik natorrenez, gustatuko litzaiake baita de, zorionez Araban ez dakazue, zoritxarrez Gipuzkoan da Bizkaian badakau, baina errauste planta batek ere ze aztarna dun, jakin nahiko nuke ez talako makala izango. Bale, partez zango naiz, lehenengo, sistema bakoitzari buruz, grafika hau daukagu, hau TMB eta ontziarinen planta da, hau da zabortegia, besteak dira guk hemen ditugun sistemak. Ikustut, atez-ateko hori faltako litzaik gukela, ez dakit oso ongi, kontutan hartu dugun, honen barruan, recogida de contenedores, edo zergaitik den, baina, emisio relatiboen arabera. Aipatuguna, punto verde mobil, gauza txarroiek ditu, baina beste onak ere aipatu ditugu. Neumatikoaren, lehen galdetu dute eta lehen agertu da neumatika berzerote den, edo, hau da bigarren, hau da neumatikoaren bilketa oso zeraginkorra da, ez dakit nola esan, zurgatze indar horrek kriston emisioak sortzen ditu. Orduan, pneumatikak ja berez arazo asko agertu ditu, baina hau izan da beste kontrako gauza bat, esanez. Aspirazio sistema horrek asko kontsumitzen du. Gauza bera gertatzen da ontziarinetan. Ontziarinak berizte dituzte askotan makina bat dago, laser baten bidez, eta, haizea erabiltzen du, plastiko horiek bereizteko, eta kontsumo hori nahiko handia da. Gero, egia esan nahiko hurbil daude, hau garbiguneak dira. Garbiguneak dira, eta, emisioak, emisio relatiboak, recogidan kontenedor, eta puntu garbi ruralen antzekoa da. Puntu garbi ruralak dutena da,
baiatu simple bat da, 3 kontainerrekin, eta eske hor bakarrikan kamioiak, kontainer horiek jasotzera doazenean emititzen du. Garbiguneek pizkat gehiago izan ditzazke, ze instalazio hobeak edo kompletoagoak dira. Dependez non, baina bueno, dena den ikuste dugu bilketan edo sistema horien deigarriena izan dela pneumatika, eta hori kamioitxo txikitxo bat bidealtzea herri txikietara gauza gutxi biltzera. Bestean nahiko parean dago gaur egun. Eta, baina, ere datu totalak ikusiz gero, bueno, ikuste duzue, garbiguneek sisteman euneko 0,3 dute. Landa bilketa guneek 0,4. Puntu berde mugikorra 0,02. Non dago? Hau ja ez dut aipatuko, Elena aipatute, 3 herri dira, 3 hiri, bale, 3 hiri. Baina, bueno, piso handia dauka, eta hondakin ontziak hor dago hor dago pisurik handiena. Hor gauza gutxi egin daitezkela, bueno, gauza gutxi, adibidez, kuadrilek hemen egite duten, hasi dira egiten, ibilbidearen eraginkortasuna aztertzen, eta hasi dira ikusten, ongi jasotzen diren ontzioiek, edo, adibidez hemen Araba mailan, pues igual, Araiara datoz, eta gero Dulantxira, eta erdibidean 1000 herri daude ez dituztena jasotzen, horrek garrantzia dauka. Eta gaur egun, kamioi elektrikoak, horrekin ere, bueno, saiakerak egin daitezke, baina bai, azken finean, saia da, eta aldik eta saiagoa esan duguna, zenbat eta bereiziago jaso kamioi gehiago irtengo dira, eta baina kontran egin dezakeguna hori da, eraginkortasuna ibilbidetan, eta emisio gutxiko ibilgailuak edo erabiltzea. Segun ze bilketa sistemara biltzezun, ontzearinen plantara kopuru bat emango zu, zabortegira beste kopuru bat emango zu, konpostatu hor ez detela ikusten organikoa bilduko balitz nun konpostatzean. Hemen dago, baina izurketak dira 0. Bale, ulertzen hori zala, konpostatze planta erraldoi batetara eramatean kontzeptua hor da sartuta? Hau izango litzateke TMB. TMB-an. Eta hemen bereizitasun bat egon beharko litzateke, ze berez ikuste dut dena dagoela, bereizitasuna uste dut dela, hau dela kontenedore marroietik jasotzen dena, eta hau da errefusa aldetik prozesatzen dena. TMB-an organikoa erabatean kontatzen da, eta... Esan, hor erabatera egiten dula. Daukazun bilketa sistemaren arabera garraiatzen dez, tratamendutara garraiatzen dezun horrek erabatek aldatu dezake taula hori. Bai. Orduan, nahi gustatuko litzake bilketa sistema bat bere osotasunean aztertzea. Biltzen, kostu eta eragin hau du. Garraioan hau, tratamenduan hau, eta hor noski betidanikan, eztabaida hauetan onganean beti esan du CO2 isurien eta ze aztarna eta ze eragindun ekonomikoki noizbaite baloratzen hasiko otegean. Eta hori da beste galdera. Zuk hemen datu batu izuzu, hauk ekonomikoki kuantifikatu daiteke. Ze kalte egiten nahi gehan ingurumenari. Esaten dut, askotan dena dirutara eramaten dalako, ez da baidetan. Eta horrek dauka garrantzia. Orduan, zu sistema bat eukio, beste auki, bueno, igual bilketan merkeagoa bali mazai, honen alde ingoet, eta birziklatze hogaikako bilketak tasak lortze zitudan bitartean, inork ez baita isuni jartzen, nikola jarraituko. Baina gure ustez, kalkulo horietan ere, aztarna honen eragina ekonomikoki jauain datutara ekartzen aiga. Niretzako urrengo pausa izan beharko luke hori ekonomikoki kuantifikatzea. Eta,
isun batzuk ere jartzea. Kanon batzuk jartzen ari dian bezala, errefusa tona bakoitzeko, hemen ere horretara iritsi beharko deu, eta hain airosoki esaten deu, kutsatzen dunak gehien ordaindu dezala, praktikaera eraman, baina ikuspegi honetatik ere bai. Eta horrek ziurrenik datorren urteko jardunaldirako beste emango liguke, baina ordua da, eta oso orduzalea naiz, ordu bat erritarako esan genuen bukatuko genula, bestaldean daudenei ere respetuz, eta pixka lehenago, ezta? 5 minutu lehenago. Orduan nahi geha, eskerrik asko parte hartu dezuen guztioi, baita hemen zuen iritziak eta elkarrolatu dituzuen hoi, teknikariei, horratzen isilean nahi bien hoiei, eta etxean zaudeten hoi. Bialdu dizuet jardunaldia ebaluatzeko txostentxo bat, alik eta azkarren iten badezu eginda gelditzen da. Berezik eskertuko dizuet, arduratzen zaituzten gai horiek aipatzea, azkenean hemen lantza ditugun gauzak nahi degulako izatea zuek landu nahi dituzuen horiekin errealitatearekin harreman aukitzea, eta, hobeki elkartea hemen egongo da behar dezuenerako, inungo udal animatzen bada gure parte izatea ongi etorria izango da, jarri lasai harremanetan gurekin, eta hurrengo urtera arte edo nahi ez duenera arte. Eskerrik asko.